gaztek. Hori, gazteon artean euskara bultzatzeko eta hori, jendea ezagutzeko. Hori, egun on batzuk pasatzera. Jakina da lehen eguneko ibilbidea bereziki malkartsua zela, baina hala ere, baikortasun oso zaurre ikusi dute erronka. Azken finean lagun artean dena da posible, así que, ondo. Elkarren artean animatzen, errazago. Urepele eta bazkaltzeko txokotzat hartu den tarteak guztiz frogatu du lehen eguniko ibilbidearen gogortasuna. Aldudeetako baiera eta Urepel banka arteko bidegurutzeak gorantz egiten du besterik ez. Umore giroan gazte batzuek aipatu dute sinatu beharreko baimenetan etzegoela halako iragarpenik. Izartzu Bilaka Gazte Euskaltzaren sareko kideak zebrabidea saioan esan du presarik ez dela. Bueno, hasiera pixka gogortxo izan dela, baina ondo, pasado dugu. Ritmo desberdinetan joan gara, baina lehen harreran aipatu modura, geldo edo askar beti aurrera goiez eta ritmo berera denok. Eta denok bat egin da joan gara momentu ero, geldialdiak inbertzien geldialdiak egin. Bazkalosteko ibilbidea asko zarinakoa izan da, Orriaga erdibideko helmugatzatik jota, martxa Josepe Irigarai historiatzalearekin elkartu da bertan. 11 kilometro karratu dauzkan eta Elizaren jabetzakoa den Orriagari buruzko leyenda eta historioak azaldu ditu toponimia, Karlo Magno eta Roldanen kontuak barne. Hala ere, kontu garaikidek sortu dute irri gehien, Irigarai gazte zelarik Santiago bideko erromes batekin topatzea guztiz ezoikoa zen egun, erromes turisten eskuetan den herria bilakatu dela esan du. Turistik endako, guk etortzen gara, baina begira, plaza horretan denak dira erromesak, ez dakitzen bat, no? Eta Atentzioa deitu duen beste elementua Irigarairen azken ikerketa bera da. Herrietan ezarriak dauden azulejoetako izenak, hauek 20. mende hasieran hasi ziren jartzen autoaren etorrerarekin. Nafarroa da euskarazko izena txertatu zuten herrietako bakarra. Deigarria gaur egungo zonifikazioa ikusita. Nafarroako diputazioa erran zuen. Bueno, pero que se consigne también, hori jartzen da en el acuerdo, que se consigne el nombre en vasco en los pueblos que lo tengan, ¿no? Adibidez, jartzen zuen adibidez, Pamplona, Iruña, no? Baina begira, Roncesvalles, Orreaga. Pizka bat, baina gutxienez, baina zu joaten bazara, Peralta, hor dago, eta jartzen da Peralta eta behan Azkoien, Olite, Herriberri, Estella, Lizarra, eta Buentelarreina Garez, no? Adibidez. Eta gaur egun adibidez hori jartzeko, pues kriston movida, no? Osea, hau ez da, gaur egun nola dena zonifikatuta dago, Lei del Baskoentzengatik, pues begira, no? Garai horietan. Informazioaren aria. Minutu bat besterik ez goizeko 7:00 bitarte, baina nazioartera begira jarriko gara, azkar bada ere Donald Trumpek Iranen aurkako erasoak eteteko agindua eman du bake akordio bat gertu delakoan. Iranek berriz Trumpen baikortasuna apaldu du berriz ere, Hormuzko itsasartea berriz ere erabat itxi du, azken egunetan Ameriketako Estatu Batuetako armadak egindako erasoen ostean. Irango gobernuaren kontrolpeko Pertsiako golkoko itsasarteko agintaritzak jakitera eman duenez, armada Estatu Batuarrak eskualdean egindako erasoak eragindako tentsioen ondorioz, Hormuzko itsasartea itxita geratuko da kontrakoa jakinarazi arte. Iranek ia blokeatuta dauka Hormuzko itsasartea, Ameriketako Estatu Batuak eta Israelek otsailaren 28an herrialde persiarraren aurkako gerra hasi zutenetik, baina orain arte 21 ontziri utzi die egunero pasatzen. Erabateko itxiera luzaz mantentzen bada, are eta presio gehiago jarriko dio nazioarteko merkataritzari. We just made a great settlement of the war with Iran. Iranek Hormuz itxi aurretik oso baikor hitz egin zuen Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak erasoak eteteko aginduz bake akordio bat egun gutxitan ekikarizatuko zelakoan. Ituna Europan sinatzeko aukera ere iradoki zuen Trumpek. Erretorika zeharo aldatu du ordea itsasartearen erabateko itxieraren berri izatean. Irango petrolio esportazioentzako kritikoa den Karjeko uhartea okupatzeko mehatxua eginez ere edozen kasutan
adierazpenok ez diote eragin saiakera diplomatikoari eta bi aldeek negoziatzen jarraituko dute momentuz behintzat. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 31 minutu pasatxo, hauxe da, gaurko gara eta naizen editoriala. Txalak ez badira, arrazistak dira. Adierazpen bortitzak lor ditzake alanola egun hauetan Belfasten edo erreferendum osasuntsu eta demokratiko baten itxura ardezake, herrialde batek jasan dezakeen gehieneko biztanleriari buruz, Suitzan bezala, baina migratzaile eta errefuxiatuen aurkako pultsu arrazista gure garaiko ezaugarri nagusietako bat da. Europan badira moralki gehiago sentitzen direnak, Ameriketako estatu batuetan izek eskainitako eszena ankerrak saiesteagatik, baina ez dago zer ospatu handirik kontinente zarrean. Gaur sartuko da indarrean migrazioari eta asiloari buruzko Europako ituna, zeinak erkidego doktrinara eramango baitu eskuin muturrak gobernatutako herrialdeek Italiak kasu defendatutako migrazio politikarik murriztatzaileena, baina baita sozialdemokratek ere alanola Danimarkak. Immigrazioaren aurkako bandera ultraeskuindarra da nagusiki, baina haren aplikazioa nahiko zeharkakoa da. Gaurtik aurrera besteak beste nahitaezko mugako kontrolak ezartzen dira, prozedurak arintzen dira eta elkartasun mekanismoa ezartzen da herrialde batek 20.000 euro ordaindu alizateko harreran hartzeari uko egiten dion migratzaile bakoitzeko. Bizitza bati prezioa jartzea ez zen inoiz ideia handia izan, itunak duela gutxi onartutako itzulera erreglamendua ere jasotzen du, migratzaileak baita adingabeak ere 3. herrialdeetako atxilotze zentroetara kanporatzea baliozkotzen duena. Hego Euskal Herrian ondorioak izango dituen ituna da, arloko aditu batzuek adierazi dutenez, paperik gabeko migratzaileak identifikatuko dituzten baeketa zentroetako bat 12 asteren buruan asilo eskaera ukatuz gero, kanporatze espresarekin amai daiteken prozesu bati hasiera emango diona, hemen kokatuko da. Imanol Pradalesen gobernua Kanarietan izan zen atzo Aita Santuarekin, migrazio ardatzuen bisita batean, eta behin eta berriz kexatu da informazio faltagatik. Premiazkoa da hori argitzea eta baieztatuz gero, zeharkako estrategia eraginkorrak artikulatzea migrazioaren euskal ikuspegi bat baliarazteko. Ikuspegi horrek pertsona guztien duintasuna eta eskubideak izango ditu ardatz, bai eta Europar batasuna sortzeko erabili ziren irekitasun eta zirkulazio askearen balioen benetako izaera unibertsala. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta ekingo diogu gaurko azalak errepasatzeari ere, etxetik hasiko gara egunero bezala, gara egunkariarekin Arantzazu Beitia eta Roberto Billate. Kerman Billateren gurasoei hemen naiz irratian egindako elkarrizketa ekarri du azalera gaur garak. Egia soziala, judiziala eta instituzionala bilatzen dutela nabarmendu zuten atzo naiz irratiko mikrofono. Eta argazkian Zubietako espetxe berria, Euskal eredua sendotu asmoduen kartzela. Erreportaia duzue irakurgai. Beste gai bati heldu dio berria egunkariak oztopo gehiago eta berme gutxiago dio. Gaur sartuko da indarrean migrazio eta asilo ituna. Bestalde, agerraldia egin zuten atzo Hernanin Euskal Herriko ikastoletako zuzendariek eta horren argazkia ikus dezakegu ez dutela irudikatzen ikastolen ekarpenik gabeko Euskal Herririk aldarrikatu zuten. Argazkia da nagusi gaurko deian. Imanol Pradales lehendakaria agertzen da, Open Arms, gobernuz kanpoko erakundeko kide batekin. Lehendakariak Aita Santuak Kanariar uharteetako migratzailei egin dien bisitarekin bat egin du eta Europako gizartei gizarteratzea errazteko eskatu die. Titularrak ordea, atzo zeresana eman zuen adierazpen baten ingurukoa. Zupiriak salatu du gazte taldeak, ertzainak eta udaltzainak txosnetatik kanpo uztea. Eta notiziaz de Gipuzkoak ere Zubietako espetxe berriari egiten dio erreferentzia esanez birgizarteratzearen oinarritutako eredu baten isla izango dela.
Diario de Notiziasek hause dio, PSN Euskal Herria Bildu eta Zurekin taldek alokairuko babes ofizialeko etxebizitzak blindatu nahi dituztela. Diario de Navarrak nazioarteko kontuak dakartza, Irango gerrak eragin duela tasen lehen igoera 3 urtetan 2,25%. El Correoren 2 edizioak gizonezkoen futboleko mundu txapelketari begirakoak dira, eta hala egin du El Diario Baskok ere. Goizeko 7:37 minutu jotzea, Ronaino gaurko azalen errepasoa. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren 2 alde ditu. Zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Zega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Historiak idatzidako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Siendo yo un renacuajo, tu sabor me cautivó. Qué bonita que la vida, disfruto como un cabrón. Los que me llaman borracho, ay no les falta razón. Que se vayan a hacer running, de juerga seguiré yo. Corcho, corcho, quítale el corcho, de corcha esa botella, para brindar por ella. Corcho, corcho, quítale el corcho, de corcha esa botella, para brindar por ella. Cuanto más cubata bebo, tengo más sed, que no me voy pa' casa, que aquí se está muy bien. Al juntarme con mi primo, se me seca la garganta. No sé si es por la calor o si era por el ansia. El médico a mí me dijo, tú debes ser de Italia. Las únicas medicinas, la cerveza o el cubata. Corcho, corcho, quítale el corcho, de corcha esa botella, para brindar por ella. Corcho, corcho, quítale el corcho, de corcha esa botella, para brindar por ella. Cuanto más cubata bebo, tengo más sed, que no me voy pa' casa, que aquí se está muy bien.
Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Estaliak, mendiak, oinputak travestiak, espetxetako atarian hortak bitiak, estuburniak, estensiolikra harriak, desbirauena otatik justizia egiak. Aman uno te da, amonan uno te da, etxe batzuen beroa jundata ez dakit nora, eta ezin gogora, zaiegia gogora, barrura kontatzen bada kantatzeko gukora. Gau ez nintzean nahi izan etotzak bilutxik behartu dizkidate hitzak. Ilea larrua rasmoztuta lotxako bi komunetako azken argi printzak. Lokatza jandez, amen egarazko esku hartzean lertzea. Egin artean oksidoa metatzen, lehiorik gabeko geletan maitatzen. Ni de genealogiak heroina jan zuen, ni de genealogia horregatik hil zen, ni de genealogiak ilesa zuen, ni de genealogia horregatik hil zen, ni de genealogiak heroina jan zuen, ni de genealogia horregatik hil zen, ni de genealogiak ilesa zuen, ni de genealogia horregatik hil zen. Bizitzeko beldurrez, batzuk ondoan hil dira eta beste batzuk iez. Gure izana beldurrez jauri sentitzerik ez dut. Berriz ere pasagera egon ailota jangoek me. Berriz ere pasagera era. Niñan uno te da, y señor te da. Haien historiak konta eta ezin ezaba. Eta entzun ondora, jasotzeko ondora. Isilean galtzen bada norena izango da ba. Badira kroniko egiten diren osak izonez behartu dizkidate hitzak. Bortxaz ikututako gorpuzen lotxak burua sartu aurreko azken argi printza. Oraina naide, azkazalu beldoekin bertigoak eusten amianto gainean jarri baloratzen labaretzetik txista gora. Goizeko 7 eta 45 minutu ditugu. Iker Gurrutxagak gaur lanak eginda utzi ditu. Kantu proposamenarekin. Bueno, iritsi da, egun handia. Txantxa da, Baina atzo tertulian ginen bitartean, hau bidalizidan pelik, eta esan nuen, biharko kantua badugu ba, nagoeneko. Niri hautatzen utzi berdez, berak hautatu eta karri dut. Bestari gabe, kantua izan zitekeen, Laida Pilotari izan zitekeen, Mikel Goñirena, nik uste dut Mikel Goñirena baduela kaso zentzu gehiago gure idiosinkrasia puntu honekin gaurko partidaren inguruan. Eta hori. Besterik gabe, Pilotari kantua. Pampi laduxena, Pampi utzi gintuen, baina, bueno, pilotaz eta kantuaz gozatu eta gozarazi zuen Pilotari abeslaria. Aski ezaguna. Eta horregatik, bai, pixkat bukoliko geratuko zaigu kontua, baina gaurko kantua Pilotari, Pampi laduzena. Ea ba, egin apustu? Ez, apustua ere ez dago beharrik. Baina nork iraziko ote du? Astelenean jakingo duzu zior. Ez badugu gu kontatzen, bat kontatuko duelako ez bada tertuliaren batean, beste saioaren batean, ziur, aterako dela emaitza horrene. Eta horixe, asteburu hon izan. Aio!
pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubia, sendoak eta garbia, begia berritzargiak ta nolako hankabiak, bizkorrago bezerbiak, ezkerreta eskubiak. Atzean eta aurean, beti arrastan lurrean, uste gabe bazterean edo berdin zabalean, botez ez bada airean, atzea eta aurean. Berriz ere ezkerra irez, lurreti bueltatu Pampi, txokoa utxik, eta ala ere iritsi eginda Pampi, orain zabalera, berriz ere errapatu, atzera, ranto ikusgarria jauntre. Ranto ikusgarria. Euskera eta pilota, ez gurre lurretik bota, guk nahi dugu igota, maita ditzagun sendota, gazteak izango gota, euskera eta pilota. Naiz irratia. Plazaren erdira hor dator zezena, izena Mikel du Goñia bizena, kirolariaren itxurik ez du, baina berez dauka pilotari zena. Eskuz indarratxua buruz harina, tanto bagaltzean hartzen du mina, maldiziotan madarikatzen ditu, jangoikua eta ama birgina. Kantxo barekin titinek hor dago, saltatzeko presmutila hor dago, zilipurdik abueltak ematen ditu, ia pelota bera baino gehiago. Astintzen ditu beak eta goiak, azpiko txapak eta guiko koltsoiak, berdin du galdu bedo irabazi, goñi beteko ditu frontoiak. Erotu ditu zaleak, erotu digu pelota, frontoia zutik hartzen du, naizta txapazpira bota.
Gantxo barekin titinek hor dago, saltatzeko presmutila hor dago, zilipurdik abueltak ematen ditu, ia pelota bera baino gehiago. Astitzen ditu beak eta goiak, azpiko txapak eta goiko koltsoiak, berdin du galdu bedo irabazi, goini beteko ditu frontoiak. Erotu ditu zaleak, erotu digu pelota, frontoia zutik hartzen du, naizta txapazpira bota. Erotu ditu zaleak, erotu digu pelota, frontoia zutik hartzen du, naizta txapazpira bota. Hitz berdeak, Jose Azurmendi. Evangelioa San Joseren arabera. Arantxa Mikeo Arraras. Evangelioa San Joseren arabera. Ni naiz soldadua, borondatezkoa. Eta hartu nuen ezpata, burdin gorriz egina, eta 7 gizonek infernuko labean gogorki landua. Eta eman nuen gudua, atilak ezina, sartu nitzen Erroman, lehoiaren bila, eta utzi nuen mitoaren imagina. Eta ezpata hura zen satanek egina, jainkoaren lepoa mozteko adina, eta ezin kamustua, gorrotoaren mina, egosia eginda zuen puntafina. Eta hartu nuen ezpata, nik lebera nuen Jerusalen galdua, nire ezpataz, zeren Daviden einurua galdurik zegoen. Edestiak ez dakiz zer den Jerusalen. Ezpataren bortxaz bota nuen muroa, eta hortzetan ezpata pasa nuen fosoa. Lotan aurkitu nuen Mahometanoa, zen imoztu nion kolpe batez lepoa. Haren aurretik nintzela igaroa, emazte batek zidan eman bendizioa, eta eskatu ere hautsi niezaion destinua, beharrak desbehartu, bainitzen kruzadoa. Eta orduan, nuen ala jangoikoa norala den jainko, nola demonioa. Arriz, eraikirikan dagokion tenplua, jaunkoetzat nuen koroatu Kristoa. Langila delako eta jainko pobrea. Eta nire Kristoa miniro beltza zen, zeren gaur arotzak, burgesturi dauden. Eta predikariek esan ez dezaten nola zaildurikan eskuak dituen. Eskuak ez, baina baitauka gogoa, gorroto zaildurik bakearen ordez, errevoluzioa, predikatzen zuen zeren egin da mineroa. Kristo jainkoarek bere aita santu eta bere ministro ninduen nombratu, eta nik, arrezkero, denak ditut liberatu. Inkisizio berri bat nuelako sortu, fede garbiaren kontra. Gezur bikaina da, baina hau guztia, zergaitik egia nola den egia, ezin da konfesa. Eta aurkamendia, entendi ez didanak, dauka merezia. Azten duzu kuntatzen, egiaz bai mintzatzen, nahi dinak sinetxireri, bart, lo nengoela, etorri zait etxaun, zeinek nauen ezagun, kaleretan lotua, eta gupida. Esan dit, itxasoa amorratu zen, eta Jesus lo zegoen, gizon honizua buruko. Ikus bezan munduak nola San Jose ere, sinoptikoa den, eta nola jainkoa beti lo dagoen. Eta gizonok beldur. Hau da legea, eta hau profetak. Amen. Esan dit, katetan zegoen, esan dit, munduan malerusik bainitz begirade 1000 urteren galerak zuretzat dirade. Begitartea zuen ilun, ez diot nik entzun. Tumba bat nahi dit lurpian ezari, zure gorpitz tristia gorde munduari. Ez diot begiratu.
alkian jarririk ni loarazteko parabola luze bat asmatu dit gero. Aide delizius untan 2 berset gehi dit kantatu. Zeren zeruti digun jaunak mila bider, zeren demonioek diguten alaber. Zere gizon kristau euskalduner, diguten ondatu hain maite nuen kanider. Jainkoak madarika beza, gaztalondoko topetia. Eta segitu dut bidajea, peligranejea, eta segi nuen kantsaturik hartu gabe atsedenik, haizearen kontrast beste munduraino deserri honetatik. Eta hoi, gero pentsatzen nuen, hauts ilun bat. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu naiz zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5 naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larun batero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8 dira, egunon Euskal Herria ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora naiz irratian zaudete, ekainak 12 ditugun honetan ostirala da, eta hasi da 2026ko munduko futbol txapelketa. Lehen aldiz 48 taldek parte hartuko dute, horrek suposatzen duen etekin ekonomikoa medio. Eta alaber, 3 herrialde ezberdinek txapelketa lehen dabiziko antolatuko dute aldi berean, baina ez batera. Emaitzai erreparatuz, Mexiko anfitrioietako batek 2-0 irabazi dio Hego Afrikari, eta esango dugu Hego Koreak berriz 2-1 hartu duela mendean Txekia. Baina entzuleok, futbolaz harago, arrazakeriak, klasismoak, elitismoak eta tentsio geopolitikoak ezaugarrituko duten hitzordua dugu, gaur analisi mailan ikusiko dugun bezala. Eta arrazakeria aipatuta, migrazio eta asiloaren Europako batasuna ituna indarrean sartu da, edo sartuko da gaurtik aurrera. Zaula Badiola, egunon. Egunon, Egoi eta egunon entzuleok. Hala, mugetatik kontrolak eta miaketa derrigorrezkoak izango dira. Horrekin batera, asilo prozesua arindu eta oro har Europako migrazio politikak gogortuko da. Eta ekialde hurbilean gelditzen gara, Donald Trumpek Iranen aurkako erasoak eteteko agindua eman baitu bake akordioa gertu delakoan. We just made a great settlement of the war with Iran, and we're going to be subject to finalization of documents. We should get that. Iranek berriz Trumpen baikortasuna apaldu du berriz ere, Hormuzko itsasartea erabat itxi du, azken egunetan Ameriketako Estatu Batuetako armadak egindako erasoen ostean.
Eta gurean Gernika Palestinak Euskal Herrian errefuxiatuta dauden palestinarren egoerari buruzko diagnostiko egin du eta osasun, prestazio ekonomiko eta etxe bizitzarloetan gabeze nabarmenak atzeman ditu, baita lan merkatuan sartzeko zailtasunak ere. Ibon Beñika. Konstientia gara edozein gatazkagunetik alde egiteak daukazen konplexotasun guztiak. Baina gogoratu behar duguna da, modu indiskriminatu batako suntxiketa bataz ari garela, genozidio baten dimentsio osoaz ari garela, eta horren maila baten. Eta ja da prest dagoen zuleok Zubietako espetxe berria, Donostian. Datorren astean leku aldatuko dituzte presoak. Justizia sailburu Maria Jesus San Josek edabidekin batera egindako bisitan Euskal Eredua finkatze bidean urrats bat gehiago dela espetxe honen irekiera adierazi du. Hoy queremos mostrarles una infraestructura que es algo más que un edificio nuevo. Guztira, 400 pertsonentzako lekua du Zubietako espetxeak eta 255 profesional izango dira bertan lanean. 6 modulutan banatutako espetxea da eta kanpoaldean funtzionamendu autonomo duen Gipuzkoako gizarteratze zentro bat du. Azken instalazio honetan 50 zelda bikoitz daude, ikasgelak, liburutegia eta gimnasioa duen okupazio gune bat eta baita mediku eta erizainen eremua ere. Garaizaiak bizi ditugu. Kapitalismoaren sakoneko krisialdi batean murgilduta gaude. Eta gauzak abiadura bizian... Eta udaran fasismoaren aurkako kanpaina iragarri du Ernai Gazte erakundeak. Irailaren 13an Donostian deitu duten manifestazioarekin itxiko dute dinamika. Eskubide gutxiago eta prekaritate zein oroar zapalkuntza gehiago zabalduko dituen bertsio. Eta aitortuko dizuegu jarraian aipatuko duguna ez genuena espero GKS Gazte Koordinadora Sozialistaren aldarrikapenekin lerratu dena, Bingen Zupiria Lakuako segurtasun sailburua izan da eta mugimenduak salatzen duen txosnetako beto politikoaz esan du, 250 artistek egindako eskariarekin bat datorrela. Yo comparto la posición de esos 450 artistas que están solicitando que no haya exclusión en la zona de Txosnas. Onda Baskan egin ditu adirazpenok, Zupiriak zehaztuz gainera, kasu honetan ernai dela GKS jai espazioetatik baztertu nahi duena. Eta hipoteka bat ordaintzen ari baldin bazarete, bereziki variablea dena entzun ongi Europako Banku Zentralak interes tipoak igo baititu lehen aldiz 3 urtean zehazki 25 puntu, 2,25 kokatuz. The war in the Middle East is generating inflation pressures. Iranen gerrak eragindako energiaren garestitzearen ondorioz inflazioak gora egin ondoren hartu dute erabakia, Christine Lagarde presidenteak azaldu duenez. Eta gaurtik aurrera alaiago izango ditugu arraindegiak antxoarekin lanak amaituta kostera berrirako irtera datorren astelenerako iragarrita zutelako, baina hegaluzea Bizkaiko Golkora eta kostaldetik gertu sartu dela eta gaur bertan atera dira Bizkaia eta Gipuzkoako bajurako arrantzale gehienak hegaluze bila. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 8:05 minutu, guazen informazio praktikoarekin, zaloa nola ditugu Euskal Errepideak. Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Arreta eta pazientzia punturetan mesedez eguraldiaren berri ikeri barluzea muruak. Aspaldiko parte, seguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko zaigu ostiral honetan. Goizpartean, barnealdeko bailaretan behelainoa agertuko da, baina behin behelaino hori jasostean zeruan urdina nagusituko da, naiz eta oraindik goizeko lehen orduan iparitsuriko mendikontretan hodei baxu batzuk agertuko diren, arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, tarteka goi hodei finen bat edo beste agertuko da zeruan, baina hauek ez diote trabarik egingo eguzkiari, eta giro eguzkitsuak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da, egunaren bigarren zatean bolada zakar batzuk utziz lurralderen hego isurialdean, baina bereziki Nafarroa erdi eta hegoan, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 7 eta 15 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz gora egingo dute eta jada barnealdean bero egingo du, ipar partean neurri politeko temperaturak izango dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, ego isurialdean aldiz, 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira maximoak, gaurkoan, temperatura maksimoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. 8:06 minutu, Joar Aizpurua teknikan gaur ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria.
Eta aurrera goaz, esan bezala sarrerakoan Gernika Palestinak Hego Euskal Herrian errefuxiatuta dauden palestinarren egoerari buruzko diagnostiko egin du eta osasun, prestazio ekonomiko eta etxe bizitzarloetan gabeziak antzeman ditu, baita lan merkatuan sartzeko zailtasun handiak ere. Ebaluazio horretan azaltzen denez, osasun arloari dagokionez, inkestatutako pertsona askok laguntza psikologikoa behar dute eta ez dute jasotzen. Gainera, oso larriak diren kasuak daudela salatu da, hala nola, bere buruaz beste egiten saiatu den adingabe batena. Konstientia gara edozein gatazkagunetik alde egiteak daukazen konplexotasun guztiak. Baina gogoratu behar duguna da, modu indiskriminatu batako suntxiketa bataz ari garela, genozidio baten dimentsio osoaz ari garela, eta horren maila batean baitere zoritzarrez berezi bihurtzen dituzte. Eta horren baitere usteot hartatuak izan beharko liratezkela. Errefuxiatuek adierazi dute halaber janari eta gastu pertsonaletarako jasatzen dituzten prestazio ekonomikoak ez direla nahikoak. Horri gehitu behar zaio harrera programaren iraupenari buruzko ez jakintasuna. Horrek ziurgabetasun handia sortzen baitu pertsonen artean. Etxe bizitzari dagokionez, bakarrik dauden eta seme-alabek beren kargura dituzten emakumeen testigantzak jaso dituzte eta oso egoera txarrean daudela adierazi. Horietako bat gaixorik dagoen semearekin bizi da 18 metro kuadroko pisu batean. Era berean beste batzuek epe laburrean amaituko dute harrera programa. Horregaitik larrituta daude etxe bizitza bat eskuratzeko ezbeagarragatik, hizkuntza sailtasunagatik, seme-alaben arretak ematen dien denboragatik, alokairuko igiezinen eskaziagatik, eta bizitoki bat eskuratzerakoan aurre egin beharreko arrazismoagatik. Lan eremuan inkestatuen artean, bi gizonek bakarrik dute lana, baina inorkatzu laguntzarik jasotzen prestakuntzarako eta lana bilatzeko naiz eta erakundeek eskaintzen duten zerbitzua izan. Bada asteburura begira kafek akziodunen batzarra ospatuko du bihar eta horrekin bat eginez 160 elkarte eta eragile baino gehiagok tartean Euskal Herriko BDZ-ak gutun ireki bat sinatu dute enpresari Jerusalemgo tren arinaren proiektua bertan bera uztea exigituz batzarraren egunerako protestak ere deitu dituzte Beasainean. Ekimena fiskaltza kafek Jerusalemgo lurralde okupatuetan gauzatzen ari den proiektua ikertzen ari den bitartean heldu da salaketak jasotzen duenez enpresaren jarduerak ekialdeko Jerusalem okupatuaren legezkanpoko anexioa sendotzen du. Israelen legezkanpoko asentamenduak mantentzen eta edatzen laguntzen du eta palestinarren aurka diskriminazio jarduera gauzatzen laguntzen du ere. Erakunde horiek sinatutako gutuna kafek irabazi historikoak iragartzen dituen unean helduta, azken hilabete hiruhilekoan 40 milioi euroko irabazi garbiarekin eta eskaera zorro errekorrarekin milioi askoko kontratu publikoetarako hautagai izatzen jarraitzen duen bitartean. Sinatu duten erakundeek Jerusalemgo tren arinaren proiektua berehala eta behin betiko bertan bera uzteko eskatu diote kafe. Larun batean Beasainen egingo den akziodunen batzarraren aurrean, Palestinarekin elkartasuna plataformak manifestazioa deitu du, ordu berean plazan eta Amnestia Internazionalek elkarretaratzea deitu du lantegiaren ondoan. Eta entzuleok Trumpez eta Iranez zari baldin bagara aitortuko dizuet sentsazioa daukagula egunetik egunera gauza berak errepikatzen ari garela. Izan ere Donald Trumpek Iranen aurkako erasoak eteteko agindua emandu berriz ere bako akordio bat gertu delakoan. Iranek berriz Trumpen baikortasuna apaldu du beste behin ere Hormuzko itsasartea berriz ere erabat itxiz azken egunetan Estatu Batuetako armadak egindako erasoen ostean. Bada Irango gobernuaren kontrolpeko pertseko golkoko itsasarteko agintaritzak jakitera eman duenez, armada Estatu Batuarrak eskualdean egindako erasoak eragindako tentsioen ondorioz, Hormuzko itsasartea itxitan geratuko da kontrakoa jakinarazi arte. Iranek, izan ere, ia blokeatuta dauka erabat Hormuzko itsasartea Estatu Batuek eta Israelek otsailaren 28an herrialde Persiarraren aurka gerra alde bakarrez hasi zutenetik, baina orain arte 20 bat ontziri utzi die egunero pasatzen. Negoziazioen arabera, desentetan gehiago izan dira. Erabateko itxiera luzaz mantentzen baldin bada are eta presio gehiago jarriko du honek nazioarteko merkataritzan. We just made a great settlement of the war with Iran, and we're going to be subject to final. Iranek Hormuz itxi aurretik oso baikor hitz egin zuen Estatu Batuetako presidenteak erasoak eteteko aginduz bake akordio bat egun gutxitan egikarizatuko zelakoan.
ituna Europan sinatzeko aukera ere iradokitzen zuen Trumpek. Erretorika zehar aldatu du ordea itsasartearen erabateko itxieraren berri izatean. Irango petrolio esportazioentzako kritikoa den Jargeko uhartea okupatzeko mehatxu eginez, edozein kasutan adierazpenok ez diote eragin saiakera diplomatikoari eta bi aldek negoziatzen jarraituko dute momentuz behintzat. Informazioaren aria. Eta Europar Batasunean atzera egitearekin tematuta jarraitzen dutela batzuek migrazio eta asiloaren Europar Batasuneko ituna indarrean dago gaurtik aurrera. Hala mugetako kontrolak eta miaketa derrigorrezkoak izango dira. Horrekin batera, asilo prozesua arindu eta oro har Europako migrazio politika nabarmen gogortuko da. Europako migrazio eta asiloaren itun berria indarrean da duela 2 urte onartu ondoren. Europako Batasuneko kanpomugak segurtatu eta kontrola zorroztea dira biretzike 2015 geroztik errefuxiatuak iritsi zirenean asmatu zutena. Frontex agentziak egingo ditu zaintzalanak eta baita kanporaketak ere. Turkia, Tunisia, Egipto, Mauritania eta Marokori ordaindu egingo diate migranteak zaindu eta Europako Batasuneko mugetara sar ez daitezen. Orain itzulketarako araudia akordioa gehitu zaio. Horrekin delitu bat egiten duten pertsona migranteak 3. herrialde batera kanporatu ahal izango dituzte edo eta 24 hilabetez atxikita eduki zentro batean. Gainera, familia osoak edo adin txikikoak ere zaku berean sartu dituzte. Muga modu irregularrean pasatzen duen pertsona migrante oro identifikatu eta erregistratu egingo dute. 12 asteko epean asilo eskaera aztertu eta kanporatzeko aukera egongo da ere. Berritasunetako bat bada Estatu Espainolean, Italian, Grezian eta Txipren migrazio presio handiagoa dagoenez, asilo eskatzen dutenak Europako Batasuneko beste herrialdetara banatzea. Eta gurera bueltatuz jada prest dago Zubietako espetxe berria. Datorren astean leku aldatuko dituzte presoak. Justizia sailburu Maria Jesus San Josek hedabideekin batera egindako bisitan Euskal eredua finkatze bidean urrats bat gehiago eman dela espetxe honen irekirarekin nabarmendu nahi izan du. Lander Martínez. Ostegun honetan edabidentzat prestatutako espetxe berriaren aurkezpenean Maria Jesus San Jose Lakuako Justizia eta Giza Eskubideen sailburuak espetxe berriarekin Euskal espetxe eredua finkatzeko urrats garrantzitsua eman dela berretsi du. Hoy queremos mostrarles una infraestructura que es algo más que un edificio nuevo. Zubieta es un paso importante en la consolidación del modelo penitenciario vasco, un modelo que entiende que la seguridad y la reinserción no son objetivos contrapuestos, sino que tienen que avanzar juntos. Sailburuak halaber segurtasuna eta gizarteratzea helburu kontrajarriak ez direla azpimarratu du. Pablo María Martínez Larburu espetxe zerbitzuko lehendakariak kartzela berriak gizarteratzea helburu duen eredu gizatiarrago baten aldeko apustua berresten duela adierazi du. Honekin segurtasuna eta tratamentua elkar indartzen dugu eta honekin bizikidetza bermatzeko eta delitu bat egiten duten pertsonengan benetako aldaketa prozesu bat sortzeko aukera emanez. San José sailburuak bat egin du Martínezen hitzekin. Zubieta representa esa apuesta que tiene el Gobierno vasco y el Departamento por un sistema más humano y orientado, por supuesto, a la reinserción social, con el convencimiento de que una sociedad es también más segura cuando es capaz de reducir la reincidencia y favorecer nuevas oportunidades. Presoak hurrengo astean leku aldatzea espero dute eta Alfredo Gómez zentroko zuzendariak argitutu prozesua hasiko den egun berean amaitzea aurre ikusten dutela. Guztira 400 pertsonarentzako lekua du Zubietako espetxeak eta 255 profesional izango dira bertan lanean. 6 modulutan banatutako espetxea da eta kanpokaldean funtzionamendu autonomoa duen Gipuzkoako gizarteratze zentro bat du. Azken instalazio honetan 50 zeldabiko izaude ikasgelak, liburutegia eta gimnasioa duen okupazio gune bat, baita mediku eta erizainen eremua ere. Zentroko zuzendariak azaldu du kanpora irteteko erregimenean dauden pertsonentzako edukiera areagotu dela horrela Zubietan. Informazioaren aria.
Garaizaiak bizi ditugu. Kapitalismoaren sakoneko krisialdi batean murgilduta gaude. Eta gauzak abiadura bizian aldatzen ari dira. Aldatzen ari dira bai, baina ez guk nahiko genuke norabide. Udaran, fasismoaren aurkako kanpaina iragarri du Ernai Gazte Antolakundeak. Iraiaren 13an, Donostian deitu duten manifestazioarekin itxiko dute dinamika. Entzuten ari garen bideo labur baten bidez iragarri dute kanpaina gazte independentistek. Kapitalak beharrezkoak ditu bere interesak bermatuko dizkioten morroiak, lanzikina egingo diotenak. Bai eta mundu zen Euskal Herri justu baten alde borrokan ari direnak jopuntuan jarriko dituztenak. Horregaiti beraz, nabari ditugu geroz eta maizago, diskurtso erreakzionario eta fasistak. Bada entzuleok GKS, Gazte Koordinadora Sozialistaren aldarrikapenekin lerratu da noreta, Bingen Zupiria Lakuako segurtasun sailburua. Mugimenduak salatzen duen txosnetako beto politikoaz esan baitu, 250 artistek egindako eskariarekin bat datorrela. Constato que hay un enfrentamiento entre GKS y Ernai. Creo que es consecuencia de que Ernai quiere excluir de sus recintos festivos a GKS. Y entonces hay una serie de artistas, un grupo de artistas que han promovido una iniciativa para que, sobre todo están pensando en quienes luego actúan en las zonas de fiestas, ¿no? Para que no haya esa exclusión. Onda Baskan egin ditu adierazpenak Zupiriak zehaztuz gainera, kasu honetan Ernai dela GKS jai espazioetatik baztertu nahi duena. Segurtasun sailburuaren arabera, txosnen bazterketak etengabeak izan dira Euskal Herrian, espazio jakin batzuenak soilik zirelako, ez guztionak. Yo comparto la posición de esos 450 artistas que están solicitando que no haya exclusión en la zona de txosnas. Zuzenago izan da, Jarraian Zupiria nabarmendu baitu, bazterketarik ez egotea eskatzen duten 250 artisten jarrerarekin bat egiten duela. Kritikatu du sailburuak GKS-ko kideek jai espazio horietan pairatzen duten bazterkeria, udaltzain eta poliziek ere jasaten dutena bezalakoa. Bilboko eta Gasteizko txosnen inguruko polemika duela 3 urtetik ona errepikatzen ari da eta kasu batzuetan kateatuta dagoen gatazka dugu. Edozein kasutan txosnaguneetako batzorde antolatzaileek ukatu egiten dute Bilbon bezala baita Gasteizen ere, inolako beto politikorik egoterik eta GKS kolektiboki adostutako lan ildo eta arauetatik aldentzen dela diote. Informazioaren aria. Eta Nafarroan, torturatuen aitortza ofizialaren prozesuak beste urrats bat eman du. 7 kasu gehiago aintzakotzat hartu baitituzte. Adierazgarria da, 4 hamarkada ezberdinetan gertatu direla kasuok. Lehenengoa brigada politiko-sozial frankistari dagokio eta gainerako gehienak Espainiako poliziari. Dinamikatik positiboki baloratu dituzte aitortzak, baina alere argi adierazi nahi dute Nafarroan eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzea ezinbestekoa dela, egia, justizia, erreparazioa, ez errepikatzeko bermeak eta memoria osoa oinarri izango dituen etorkizuna eraiki nahi bada. Erabaki berri hauekin jada, 154 dira foru lege honen babespean aitortza jaso duten lagunak. Eta Nafarroan gelditzen gara, foru parlamentuak ere ez duelako bardetako tiro eremua bertan bera uzteko proposamena babestu, kasunetan PSNek eta UPNek Espainiar militarrek eremu hori erabiltzen jarraitzearen alde egin baitute. Euskal Herria Bilduk bere eskaria ez dela onartuko jakitun hitz egin du, baina berandu baino lehen lortuko denaren itxaropenarekin. Laura Aznal. Nuestro objetivo es el desmantelamiento del polígono de tiro de las Bardenas. Lo conseguiremos, no tengan ninguna duda, no sé cuándo, pero lo conseguiremos. Aznalek tiro eremuaren erabilerak zonaldean sortzen duen arriskuak gogoratu du, azken hamarkadetan izan diren istripuak gogoratuz. Gainera, Nafarroa gerra injustuetarako entrenamendu eremu bihurtu dutela salatu du. Han obligado a Navarra a ser un campo de entrenamiento para muchas de estas injustas guerras en las que la OTAN ha participado. Gero abaiko ordezkariak gogora ekarri du maiz tiro eremuaren alde egin ohi dutenak erabiltzen duten argudio, honen erabilpenak inguruko herriei dakarkien diru sarrera. Mikel Asiain. Zenbat balio du persona bakar baten bizitzak? 477 euro. Orain, imagina ezazue horrelako istripu bat eta kalkulatu nahi dituzuen heriotzak. Eta gero,
oraindik odoltza baduzue, egin nahi dituzuen kalkuluak. Testu inguru geopolitikoa aldakorra aitzakia jarri Ibai Crespo PSN-eko ordezkariak Barteetako tiro eremua bertan bere uzteko proposamenaren aurka bozkatuko dutela adierazi du. ¿Cómo asumimos el reto que supone que unas grandes potencias estén en continuo choque? Pues creemos, y así lo hemos dicho ya en otras ocasiones, que la respuesta pasa por más autonomía estratégica europea y también en materia de defensa. Eta Euskal Herrian dugun beste ganberan egiz izango duen eragina argitu gabe onartu du Gasteizko Legebiltzarrak gazteriaren legeari EAJak eta PSek egindako erreforma hilabete honetarako iragarri du lakoak hain zuzen ere aisialdia arautuko duen dekretu berriaren onarpena. Bernedoko udalaukoen inguruan iaz sortu zen ikamika mediatikoaren arira sustatu dute zehazki EAJak eta PSek gazteriaren legearen erreforma eta ezarri diren zuzenketek gehiago dirudi ikamika lausotzeko saiakera bat, benetan ezer arautzekoa baino. Legean jaso dituzte gobernuko kidek dagoeneko beste arau batzuetan jasota dauden erantzukizun adierazpena edota sexu deliturik ez izatearen ziurtagiriaren eskaria besteak beste. Nerea Melgosa lakoako ongizate gazteria eta erronka demografikoko helburuak legeak aur eta neraben babesean aurrera pauso garrantzitsua dakarrela berretsi du. Gaur Euskadi beharrezko pausua bat eman du, eta oso helburu argiarekin ematen du. Hasialdiko jardueretan aurrak eta nerabeak hobeto babestea. Hezkuntza aisialdia hauskonderako bizikide. Legearen aldeko boto eman dute gobernua babesten duten EAJak eta PSek, baita EH Bilduk ere azken honek ordea jarraitutako bidearekiko kezka adierazi du Edurne Benito del Valle. Guk behin eta berriz esan dugu positiboa dela orain dela 40 urte baino gehiago berritu gabe dagoen esparru bat arautzea. Uste dugu gauzak soseguz, lasaitasunez egin behar zirela. Erreza zela, aurren legean pasa zen bezala, adostasun zabal batera iristea arlo konkretu honetan eta beraz legea hobetu. Gobernuko alderdia aisialdiaren inguruko eztabaida sakonari izkin egitea egotzi die EH Bilduk. Eztabaida lasaira sakon bat sustatu beharrean, premia mediatikoek pisu gehiago izan dutela kasu honetan. Eusko Alderdi Jeltzaleak adin txikikoen defentsaren erretorika errepikatu du Ander Añibarro legebiltzarkidearen ahotan. Euskadiko adingaben segurtasunarekin ez da jolasten, eta hori horrela esan behar dugu gaur argi eta garbi. Gazteria sailak ez du dekretu horren onarpenerako data zehatzik eman oraingoz ekainean onartuko dela besterik ez. Ikusteke, pentsatzekoa da dekretu horrek eragingo dien jarduera gehienak martxan izango direla lakuak araua onartzeko. Informazioaren aria. Atera lagunok buztinezko lapikoak, marmitakoak eta bestelakoak egiteko moduan izango garelako aurki. Antxoarekin lanak amaituta, kostera berrirako irtera datorren astenerako iragarrita zutelako bai arrantzalek. Baina Hegaluzea Bizkaiko Golkora eta kostaletik gertu sartu dela eta gaur bertan atera dira Bizkai eta Gipuzkoako bajurako arrantzaleak Hegaluze preziatuaren bila. Ontzidiko 30 itsasontzi baino gehiago ibiliko dira horretan, bereziki Gipuzkoakoak ez da ohikoa biomasa beste sartzea urteko sasoi honetarako eta arrantzalek portuko atontze lanak bizkortu eta abagunea aprobetxatzea erabaki dute. Txamponaren beste aldean baliteke urteko garaia dela eta nahiko azita ez etortzea Hegaluzea, baina hori kofradietara lehen aleak heldu ostean zehaztuko dugu. Antxoaren kostera arrakastatxo izan da, baina bada oraindik zer arrantzatu. Kuotaren zati txiki bat gorde baitute, hainbat itsasontzi txikik antxoa arrantzatzen ibiliko dira atozen astetan eta ondorioz produktu hau udan zehar ere bermatuta izango dugu hori bai. Prezioz, pixka bat garestiago litekena da. Eta, barkatu, beste tunido bati begira jarraituko dugu. Kasu honetan ez gabiltza atuntxuria Hegaluzeaz.
korriaz, baizik. Eta gizentzeko itsas etxalde esperimentalak jauzi industriala emateko funtsezko faseari ekingo dio 2026 honetan lehen zikloa amaitu ostean. Proiektua orain bankuen kokapena hobetzean, langile espezializatuak prestatzean eta arau esparru egonkor bat lortzean zentratzen da. Kantauriko itsasoan atungorriak izantzeko itsas etxalde esperimentalak Getariako uretan garatzen ari denak eskala industrialean garatzeko zimenduak finkatzea aurre ikusten du aurten 2025ean lehen zikloa 80 jalerekin arrakastaz osatu ondoren. Azti ikerketa zentroak Balfego enpresarekin batera proiektua bultatu duenak ostegun honetan ohar baten bidez adierazi dutenez proba pilotu batetik industria eragiketa bideragarri seguru eta jasangarri baterako jauzia zehaztuko duten 3 faktore lantzen ari dira orain. Orain helburuak 3 dira. Gerora kaioletan gizenduko diren atun bankuak zehaztasunez kokatzea, eskala handiko eragiketa kudeatzeko langile espezializatuak izatea eta proiektuari segurtasun juridikoa emango dion arau esparru bat lantzea. Bestalde, proiektuaren sustatzaileak elkarrezketak mantentzen ari dira Euskal Arrantza sektoreko ordezkariekin formalki ekimeneko bazkide gisa sar daitezen eta haien inplikazio baliokate osora iritsi dadin harrapaketatik merkaturatzeraino. Informazioaren aria. Zortziak eta 28 minutu Europako Banko Zentralak interes tipoak igo ditu lehen aldiz 3 urtean, zehazki 25 puntu 2,25 kokatuz. The war in the Middle East is generating inflation pressures, and the decision to raise rates is robust across a range of scenarios. Iranen gerrak eragindako energiaren garestitzaren ondorioz inflazioak gora egin ostean hartu dute erabakiak Christine Lagarde, Europako Banku Zentraleko presidenteak azaldu duenez. Eta Irlandan berriz lagunok Ipar Irlandako azken egunetako liskarren ostean garbi geratu da lealistentzat gorrotua eta pertsona migranten kontrako diskriminazioa lehen Irlandako nazionalisten eta katolikoen kontrako jarrera supremazistak errepikatzeko erabiltzen ari direla. Hori dela eta kaleak erre eta arrazializatutako bizilagunen etxeak erasotzen dituzte galdutako privilegioak berreskuratzeko eskatuz. Giza eskubideak oinarri dituen demokrazia batean lekurik ez duten jarrerez ari gara. Belfasten eta bereziki Irlandako iparralde osoan nazionalisten eta unionisten arteko gerrak sorutako arrakalak orain ere nabari direlako migranten kontrako liskarretan. Liskarrok batez ere unionisten eta lealisten Belfasteko auzotan ari dira izaten, iparraldeko Belfasten eta are gehiago Shankill Roaden historikoki jarrera lealista bortitzenak bildu dituen auzo berean, autobusak, ibilgailuak eta etxebizitzak erre dituzte. Horietan, Sudanetik, Bangladesetik edota munduko beste leku batzuetatik heldutako pertsonak bizi ziren garaian katoliko irlandarren etxeak erre zituzten bezala. Eta alboko uartean erresuma batuko Keir Starmer ler ministroaren gobernutik atera da John Healey defentsa ministroa. Starmer ahuldu du horrek eta akordioa eta alderdi laborista ahultzen ari da asterik aste. Segurtasun nazionala indartzeko finantzak eta aztean nahi zuen defentsa ministroak, baina aurrekontuetan ez dute hori sartu, nolabait Starmer eta Healeyren arteko talka irudikatu da azken asteetan eta honek dimisiora eraman du defentsa ministroa. Isa sare sozialean eman du dimisioaren berri, John Healeyk defentsarako inbertsio gehiago behar dela uste du, desafio handiak dituela Britainia handiak. Starmerri leporatu dio diru publikoa
horra ez bideratu izana. Defentsa ministroaren dimisioaren aurretik, West Streetin osasun ministroak eta 4 idazkarik ere gauza bera egin zuten. Hala, Starmerren gobernuaren ahultasuna agerian geratu da. Aurrez alderdi laboralistaren emaitza txarrek bultzatu zuten osasun ministroaren dimisioa, orain arrazoia ezberdina da. Azken asteetan, Manchesterreko alkateak alderdi laboralistako buruzagitzarako prestatzen ari dela zabaldu da eta baliteke estrategia horren baitan Starmer alderriko buruzagitzatik kendu eta automatikoki lehen ministro bihurtzeko asmoa egotea. Eta Pete Hegseth, Estatu Batuetako gerra idazkariak esan du Guantanamon irailaren 11ko atentatuengatik atxilotuta zeuden presoak hil beharko lituzketela. Floridako Tampa hirian egin ditu hitzok Hegsethek bertako militarrak bisitatu ditu eta gogoratu du Pentagonoko buruak oraindik Guantanamon 15 presok jarraitzen dutela eta hil behar luketela iradoki du. International groups or lawyers and the things on top got layered on top and it all got stuck. We're committed to the death penalty in that case. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren datuen esanetan 2025ean 15 horietatik 2 soilik izan ziren tribunal militarrek epaituak eta 7 kasuan oraindik prozesu judizialak zabalik jarraitzen du. Behin Guantanamon zegoela entrenamendu militarra egin eta bertakoi Kuba edozein momentutan erasotzeko prest egoteko eskatu die Trumpek hala nahi badu sartu egingo direla. What happens with the future of Cuba is in the hands of the President of the United States and the leadership of Cuba. No matter what, the Department of War is going to be prepared and postured for any possible contingency. Kirol aria, naiz irratian. Zortziak eta 33 minutu ditugu. Uruguai, Haiti, Kurasau eta Bosnia-Herzegovina. Horiexek nere aukeraketak. Entzuleok, gizonezkoen futboleko mundiala martxan baitugu. Mexiko da anfitrioetako bat eta Hegoafrikaren kontra irabazi du azken orduetan. Txapelketako lehen partidan Azteca estadio handian 2-0 Hego Koreak berriz, 2-1 irabazi dio azken orduetan Txekiari. Gaur gauean Kanadaren txanda izango dugu, aipatu dizuetan Bosniaren kontra, eta jarraian Estatu Batuek Paraguai izango du aurrez aurre. Oinez Aizpuru, egunon? Egunon, bai, Mexikok 2-0 irabazi dio Hego Afrikari, zuk esan moduan egoi, Julian Quiñonezen eta Raúl Jiménezen gole esker 2008ko munduko txapelketaren lehen partida izan da, Mexikarrak nagusi izan dira, neurketaren hasieratik amaierara eta ezoiko agian baipaileak 3 jokalari egotzi dituera. Javier Agirreren taldeak 2 jokalari gehiagorekin jokatu du ia bigarren zati osoa, epaileak Hego Afrikako 2 jokalari txartel gorri erakutsi ostean. Azken minutetan Cesar Montes Mexikarra ere kanporatu du epaileak. Hala, Mexiko munduko txapelketa batean estreinako neurketen madalikazioarekin amaitu du eta bere historian lehen aldiz, partidu erabazi, gaur daño 5 porrot eta 2 berdinketa zituen. Kirol kontuagirekin jarraituz, azaroaren 11 eta 12an, Iruñean Euskal Pilotaren Kongresu antolatu dute, Gaiarre Antzokia eta Labrit frontoia izango dira ekitaldi nagusiena. Topaketak, ponentziak eta pilota partidak izango baitira. Pilotaren orain eta etorkizuna hitz egin eta profesionalen hezkuntzako langileen ikerlarien berrikuntzaren eta kultura zein oinarriaren gainean hausnartuko dutela esan dute. Balio kulturala eman nahi diote pilotarien ondare bizi moduan. Gainera, generazio berrien arteko transmisioaren gakoetako bata. Iruñeko udalak antolatu du beste kongresua, pilotaren munduko hiriburu izateko martxa horretan asmoa baitu eta hau beste urrats bat litzateke. Eta Saski Baskonia eta bere jarraitzaile jaurtiko dute berriz, Gasteizko Andramari Zuriaren txupinazua abuztuaren 4ean alde batetik taldeak 7. kopa irabazi izanak eta bestetik Gasteiz Europa osoan zehar ezagutarazteak bultzatu duten erabakia. Beatriz Artolazabal, Gasteizko alkate ordeak esan du nortzuk izango diren beraz Andramari Zuriaren jaie hasiera emateko arduradunak, eta Felix Fernandez Baskoniako kirol zuzendaria, Paolo Galbiat entrenatzailea, Tadas Sederksis kapitaina eta Miriam Pereda Baskoniako zalen izenean izan dira aurkazpen horretan. Zinegotziak gogorarazi du Baskonia azken hamarkadetan zehar hiriaren izena Europa osoan zehar zabaltzen dabilen erakundea dela eta hala fidela, implikazio eta arrotasun guztiz zabaltzekoa dela.
klubari aitortza egiteaz gain, hautaketa honekin urteetan zehar, Buesarenako eserlekoa bete dituzten zelai ere aitortza egin nahi zaie saskibaloia hiriaren bizitza sozial eta emozionalerako ezinbestekoa dela uste baitute. Biken oinaz mila esker. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurrematrikula ere zabalik dago. Burdindegi honek igerilekuak mantentzeko beharrezko guztia dauka. Baita proposamen ikonenak ere, barbakoa erdoilgaitzetan. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Euskadi, zientzia herria. Puntako zientzia. Berrikuntzara garaman zientzia. Biziak salbatzeko zientzia. Gizarte demokratikoago eta kultuago baterako zientzia. Bizitza hobe baterako zientzia. Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Zurekin 10 segundu sentitzen dira, eta egun batzuk gabe niretzat dira mar bizitza. Urrun joaten zarenean, sentitzen naiz super txikia, apurtzen naiz mila zatitan. Ez dakizu nola aldatzen duzun dena, zure ondoan denak merezi du pena. Eginak gaude goteko behin da berriro eta berriro eta berriro batera. Mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zein txarrenetan. Mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zein txarrenetan. Orzaudezu, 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 orzaudezu. Ez dakizu ze polita zaren lo zaudenean, zure arnaza sentitzen dudanean bularrean. Airea bezala beharrezkoa zara, zure izena tatu bat bihotzean. Zezu zara nire erdia, amestu nun guztia, goiz-goizetan esnatzean behar dudan energia. Zuzara nire maitia, benetazko familia, betidanik ez bada izan, betiko izan dadila. Mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zein txarrenetan. Mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zein txarrenetan. Orzaudezu, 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 orzaudezu.
Informazioaren aria, naiz irratia. Zortzek eta 51 minutu, asteko azken analisi mailari ekiteko prest eta gaur bide lagun, Malen Dominguez soziologoa eta Unai Fernandez de Betoño arkitektoa. Egunon bioi. Kaixo egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ni oso ondo, egia zen lanez gainezka eta gustora, kurtsuari amaiera ematen eta udako oporrak besoak zabalik hartuko ditut. Eta zu nahi? Ni ere bai oso ondo, aurreikusten da asteburua eguraldi onarekin datorrela, beraz, gustora. Atzo aurreratzen izuen, gaitegia bidaltzerakoan, futbola hitz egingo genuela gaur, baina futbolak gehiegiri kukitu gabe. Ziur asko, albistea denok badakigu, hasi dela jada 2026ko munduko futbol txapelketa. Lehen aldiz, 48 taldek parte hartuko dute bertan, munduko 4 setxatik bat bertan da, Italia ez, baina gainontzekoak bai, horrek suposatzen duen etekin, ekonomikoa, medio, izugarria handelako diru kopurutan sartzen baldin bagea mundial honek mugituko duena, eta jakin gabe zertara bideratuko den, Iranera bidalitako armetan akaso. 3 herrialde ezberdinek txapelketa lehenbiziko zantolatzeute gainera, Estatu Batuak erdigunean, baina baita Mexiko eta Kanada ere. Hain zuzen ere, Mexiko anfitrioetako bat 2-0 irabazi dio bart Hegoafrikari, eta Hego Koreak berriz 2-1 hartu du mendean Txekiar Errepublika. Futbolaz harago dena den zenbait gauza jakin behar dira txapelketa hasi aurretik, baina lehenik eta behin, Malen getu nahi, zuek galetu nahi dizuet, kiroletik harago, zer den jaso duzuena mundial honetatik, zer norako kutsu hartzen diozuen? Malen, zurekin hasten gara. Ni ez naiz futbol zalea eta are gutxiago mundialak, La Roja, hor sortzen den fenomeno guzti horrek atzera botatzen hauen fenomeno bada, eta batez ere, gure Euskal Herri honetan ikusten hasten naizenean, ez, Espainiako selekzioarekiko atxikimendua erakusten duen jendea. Hori alde batetik, eta gero bestalde, iruditzen zait, Trumpen magnate izaera honen barruan, beste aletxo bat gehiago dela, bakearen nobelaren fenomeno horreuki genuen, orain mundialarena dator, mundua kontrolatzeko bere partida honetan beste pieza bat gehiago mugitu du, eta hau da emaitza. Zure kasuan Unai? Oso bitxia dela, esan dugu 3 herrialderen artean antolatzen dela, baina batez ere Estatu Batuetan antolatuko da, partida nagusiak bertan jokatuko dira, eta bitxia da, Eurovisionen parte hartzeari guko egin ziotela adibidez Espainiak eta Herbehereek, eta gero mundialean egongo direla lasai, naiz eta antolatu Estatu Batuek Israelekin batera bombardeatu dutenak Iran, Libano ere inbadetzen ari da Israel Estatu Batuen laguntzarekin, eta beraz, arrazoiak ez direla oso ezberdinak Eurovisionen egoteari uko egin zitzaionean, ez da, orduan, bizka bitxia da, eta gero, ikusten da baita ere, FIFAko presidentearen emaztea Libanokoa dela, eta inkluso irakurri dut presidenteari, FIFAko presidenteari, Infantinori eman ziotela Libanoko nazionalitatea, eta berari ere, badirudi esaiola arraro iruditzen Estatu Batuetan jokatzea, eta igual gauzarik arraroena da Iranek ere parte hartuko duela, edo parte hartzen saiatuko dela, beraz nik ez dut ezer ulertzen, nik ja ez dakit hipokresia den edo zer den hau. Nik uste diruak eta irudiak gehiegi agintzen duela kasu hontan, eta egia esan, zaila da termino logikoetan hau guztia ulertzea, ezta? Ni desiatzen nago, Estatu Batuek eta Iranek jokatzen duten partida bat. Uste dut nahi denok gaudela horren zain, eta futbolak, selekzio futbolak batez ere, logika gutxi izaten du askotan, hor badago lehendakariz muertosen Gora Espainia abestia, oso egokia izaten dela egun hauetarako, baina zaloa, badira mundial honi begira, aipatu behar dugun zenbait puntu polemiko. Bai, Argentinak irabazitzuen 2022ko munduko futbol txapelketa Katarren jokatu zen, zuritzearik eta lotxagarri baten adibide bilakatu zena. Neguan jokatu behar izan zen txapelketa horretan, FIFAk
dirutza irabazi zuen. Katarrek mundu osoan irudi jatorra zabaltzea lortu zuen, eta Mesik bere garaikur preziatuen altxatu zuen. Munduko kopak behar du irabazle berria, baina FIFak eta Infantinok antzeko bidea jarraitu dute. Etekin ekonomikoa iparrorratz, Trumpen politika guztiak zuritu dituzte. Propioen bila, lehenik eta behin, zalantzari gabe, Omar hartan, epaile somaliarraren kasua aipatu behar dugu. Ameriketako estatu batuetako inmigraziorako politikek Omar hartan epailearen sarrera oztopatu dute. Hartanek, zeinak Afrikako epaile onena izendatua izan den, ezingo du txapelketan parte hartu somaliarra izateagatik. Munduko txapelketa zuzentzen lehen somaliarra izan behar zen, baina ametsa betetzen eragotzi diote epaileak argitu duenez, bisa lortzeko egin beharreko urrats guztiak bete ditu, baina 11 orduko elkarrezketa baten ondotik sarrera debekatu diote. Ez da izan debeku bakarra, izan ere Iraneko selekzioko argazkilariari ere sarrera galarazi diote eta ezingo du bere lana egin. Senegaleko, Bolikostako, Iraneko eta Haitiko jarraitzaileek erantzun berdina jaso dute. Debekua. Haitin, ohituta daude ia beti albiste txarretarako, baikortasuna piztu da eta inzuzen ere, Haitiren iraultza da bigarren polemika. 19. mendearen amaieran hasi zen iraultza Karibeko herrialdean, Frantziatik independentzia lortzeko, 1804 urtean Haitik erdietsi zuen independentzia, Bertiereseko bataila ostean. Munduko txapelketarako federazioak aurkeztu zuen elastikoan, guda horri erreferentzia egiten zitzaion, herrialdeko ikur gisa izan ere federazioak azaldu duenez, Bertiesereko gudua 1803ko azaroaren 18an bukatu zen eta Haitik 2025ko azaroaren 18an lortu zuen munduko futbol txapelketa jokatzeko txartela. Dena den FIFak diseinu aldatzera behartu du mezu politiko argi bat omen delako. Nazioarteko erakundearen estatutuen 4. arauak FIFaren neutraltasuna agintzen du. Politikari eta erlijioari dagokionean, FIFA neutrala da, hala dio. Halaber, edozein mezu politiko defekatzen du futbol zelaiaren barruan. Haitik ezingo du bere independentziaren ikurra arroa azaldu, baina Infantinok lasai asko eman zion FIFaren bakearen saria Ameriketako estatu batuetako presidenteari. Kolonialismoren zantzuak ere ageri direlako txapelketa honen atzean. Bai, Herbereetako erresuma 4 herrialdeko osatzen dute, Herbereak, Aruba, Kurasao eta Sint Martin. 2010an Holandarren Antillak desagertzearekin batera Kurasao uhartea sortu zen, autonomia estatusa duena gaur egun Donostia baino biztanle gutxiago baditu ere, lehen aldiz munduko txapelketan parte hartuko du. Herberetako erresumaren parte izanik, diaspora handia du Europan. Izan ere, deialdian dauden jokalari guztietatik bakarra jaio da Karibe itsasoko uhartean. Beste guztiak, Herberetan jaioak dira, baina Kurasaon jaiotakoen ondorengoak dira eta horrek aukera eman die, bertako selekzioko kolore urdina defendatzeko. Greba egiteko onarpenak eta mehatxuak amaiera pozgarria izan du sikiera, izan ere langileen sindikatuak jakitera eman du soldatetan igoera nabarmenak lortu dituztela. Sofi estadioko langileen artean dituako grebazari gara, baina kasu sindikatuak aurreratu duenez, Aizeko agenteak agertzen baldin badira langileek grebara joko dute. Hori delako aipatu behar dugun azkeneko puntua. Antza denez, segurtasun taldeetan, Aizeko agenteak sartu nahi ditu estatu batutako gobernuak eta horrek noski batez ere latino jatorriko herritarren aurkako sarekadak egon daitezkenaren mehatxua edo susmoa zabaldu du. Hortaz, elitismoa, klasismoa, arrazakeria, futbola eta herrien arteko festa izan behar bazuen honek, pikutara bidali dutela dirudi, politika gehiago kirola baino, futbolak hartu duen norabide argi ere bada, baina aipamentxo bat gehiago esatu behar dizuet, Unai eta Malen, ezakit, arazoa futbola bera da, edo futbola berak erakartzen dituen milioi eta milioi pertsonak, eta horrek noski ekartzen dituen interesak. Bai, nik uste dut arazoa dela testu ingurutan garatu den guztia hau ez da kasualitatea estatu batuetan antolatu izana, Trumpek azken, agintean egon den urte hauetan, bai lehen legegintzaldean eta bai orain, estatu batuetara migratu duten pertsonekiko erakutsi duen jarrera, baztertzailea, kanpoko jende gehiago joan ez dadin egin dituen politikak, oso jarrera itxia, fascista esango nuke, erakutsi du,
eta justo futbolak beste kontestu batzuetan erakutsi dezaken jarrera ireki horrekin, nik uste talka zuzena egiten duela. Irekia esan nahi dut, mundial batean herrialde askotako jendea elkartzen delako, eta, aniztasun baten plaza bihurtzen da, naiz eta gero ezkutuan, lehen Unaik aipatu dez, FIFako zuzendariaren, atzeko kontuak begiratzen erasten zeranean, benetan ikusten duzu irekitasun hori pankarta bat besterik ez dela, ez? Edo txapelketa baten leloa besterik ez dela. Orduan, negozioa, geopolitikan futbolak irabazi duen lekua, Trumpor nola enkajatu den, FIFaren baldintza batzen 3 herrialdek batera antolatzea, baina, desoreka oso nabarmena. Lehen Unaik esan du ez, finalerdietatik aurrera, ez banago oker, partido guztiak estatu batuetan egingo dira, eta gainera partiden sarrerak, partidak ikusteko, zelaietan ikusteko sarreren prezioa oso altua da, argi dago publiko, hori ordaindu dezaken publiko batengana bideratutako txapelketa bat dela, ez da, edo nor pagatu dezaken prezioa partida soil batean $200, edo finalean $2,000 ordaintzea. Nik uste dut hor oso kontu xelebrea dela, eta horrekin batera, ezakitzen bat landuko egun gai hau, baina aprobetxatu nahiko nuke esateko ere, 2030erako, hau da, 4 urte barru egingo den mundial horretan, pentsatzen hasiak gera, beste erremediorik ez daukagu, ze, hautagaitzak aurkezteko epea edo ireki zen, eta antza denez azkenean, gure politikariek erabaki dute, hautagaitza komun bat aurkeztea Bizkaia eta Gipuzkoa, Bilbo eta Donostiaren artean, jakinik, jendetza masan etortzen diren horrelako eventoetan, eta nolako eragina sortzen duten gure hirietan, bereziki oso tentsionatuta dauden hiriak izan da. Eta, drama bat izango da hau, tentsionatuta dagoen egoera bat, are gehiago muturrera eramango duelako. Horrexe beratik galdetzen ez duen, pixkat azter dezagun edo horrekusi dezagun, zer izan daiteke gainera etorriko zeguna 2030tik aurrera. Unaien eizuta zahazten, gero esatuko izot zure ere ekarpena egitea, baina aurrera egitea dagokigu une batez, Ameriketatik gurera salto egiteko berriz ere, Urdaibaira goazelako, izan ere, Guggenheim Urdaibai, Stop plataformak formalki eskatu du Urdaibaiko itsasadarraren ezkerraldean dagoen Muruetako tejeria, teileria zarraren babesa, ondare gisa eta bere balioa aitortzea Euskal Autonomia Erkidegoko itsasertz mugarteak, alegia kostaseko demarkazioak, eremu horretako itsaslehorreko jabego publikoaren mugaketa aldatzeko hasitako prozedura dela eta jakin nahi dugu baita ere zertan dauden EAJ eta PSE gobernukidek promestu zuten susperraldirako Urdaibain, beti ere biosfera babestuz. Datozen minutuetan Eider Gotxirekin hitz egingo dugu guzti hauetaz, bera Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea da, egunon. Egunon. Has gaitezen Muruetako teileria zerretik, Eider, non dago eraikin hori, zer egiten zen bertan, nola dago gaur egun, eta zer da plataformatik eskatzen duzuena? Teileriako eremu hori jenteak ezagutzen du bolako tximini handi bat ikusten delako, ez da, 32 metrotako tximini bat, olako landatzo batean, olako muile txikitzu batzuk ditu aurrean, eta oso leku ezaguna da Busturialdean. Horre Guggenheim Urdaibai proiektuaren baitan, palafito bat proposatzen zen, ez da, Murueta puntatik teileriara arte. Eta horregaitik egin zen pizkatxo bat ezaguna. Guk bere momentuan hor, Busturialdean mare biziak ematen ziren momentuetan, martzo, iraia garaietan, neurketa batzuk egin genitun. Eta neurketa horietan ikusten genuen, ura barrura arte sartzen zala, ez da, trenaren erraietar arte konkretuki. Eta, argazkiak ataratzen genitun, bideoak, eta gero hori kostazera bialtzen genuen. Eta, kostazeko teknikari bat bialdu zuten 2024ko iraiaren 19ko mare bizietan, eta berak hor gertatutakoa dokumentatu egin zuen. Eta hortik abiatuta, kostazek berak ofizioz, borondatez, egin duena da, klasifikazio aldaketa bat. Orduan, eremu guzti hori, momentu honetan Muruetako udalari dagokiona, berak egiten du mantenua eta kudeaketa, pasatuko litzateke
dominio publiko maritimo terrestre, itsas jabari publikoa izatera, eta kudeaketa geldituko litzateke Kostasen eskuetan. Danok dakigunez Kostasek ez ditu gauzak babesten, ez dauka horretarako eskumenik, egiten dituna da kudeatu. Orduan, hori mantenu nahi duenak, kontzesio bat, emakida bat eskatu beharko leuke. Eta Kostasek esan dio, Muruetako udalari kontzesio hori emango dio inolako arazo barik, eraikin horren kudeaketarekin jarraitu nahi badau, mantenuarekin jarraitu nahi badau. Kontua da, eraikin horrek ez daukala inongo babesik, ezta? Eta guretzako ondare industrial bat da. Azkenean Busturialdeko lehenengo industri lantegia izan zen, orteiak eta adreioak egiten ziren, eta uste dugu merezi duela babes bat izatea. Eta egin duguna da, prozesua martxan ari den bitartean, kalifikazio aldaketa hori martxan ari den bitartean, babesa eskatu. Eta eskatu dugu 3 instituzioetan. Eusko Jaurlaritzan eskatu dugu, Aldundian eskatu dugu, eta Muruetako udalean eskatu dugu. Eta, gauza positibo bat denez, uste dugu ez dela inongo arazorik egongo, eta, babestua izango dela. Arazo bat dago, ez da? Azkenean nolako eraikin bat inork ez badu mantentzen, eta Kostasek momenturen baten ikusiko baleu 3 urte barru, 4 urte barru, 5 urte barru, mantenu ezagaitik ez dagoela egoera honean eta arrisku bat suposatu dezakela, berak erabakiko lukena da botatzea. Beraiek ez dute arriskurik nahi, eta Kostasekoekin berbetan egon nienean, esan zigutena da, hor daukiela adibiderik eta esanguratzuena, ez da? Santanderren gertatutakoa Pasalelarekin. Hor inputatuta dagoen bakarra Kostaseko teknikari bat da. Eta esan duten, beraiek ez daudela horrelako gauzetan berriro errepikatu daitezen. Orduan, babes bat ematen bazaio, asko hobeto guztiontzako. Eider, gaie zaldatu zobet esan da, pixkat fokua zabalduz, badira hilabete batzuk, garaipena ospatu zenutenetik, noski, Bilboko Guggenheim Museoaren Urribeiko atalaren proiektua bertan bera gelditu zela esan nahi dut. Ordukoan, Lakoa eta Aldundian botera partekatze duten eaiotak eta pesek, esan zuten, herritarren iritzi entzun zutela, eta proiektua bertan bera gelditu arren, eskualdea ekonomikoki suspertzeko proiektuai eusten zietela, biosferaren ingurumen ondarea besterekin batera. Urratxik eman aldatzen honetan, zer itzi duzue? Horre 13 proiektu estrategiko aurkeztu zituzten instituzioetatik, hori diruz lagunduta daude. Bere momentuan eskualdeak eta eskualdeko aditu askok egin zuten kritika, azkenean proiektu horiek ikusten dugu zementuan oinarrituta daude, eta guk uste dugu zerbait gehiago eduki beharko luketela, ez da? Gu beti azaltzen dugu kontu hau adibide berdinarekin. Esaten denean Gernikako merkatua berriztuko dela, Gernikako merkatua berrizte oso ondo dago, baina zertaz ari gara, azpiegituraz bakarrik ari gara. Guretzako azpiegitura hori bigarren maila baten gelditzen da, guretzako garrantzitsua da, merkatu hori bizitza ematen diona, ez da? Eta hori da nekazaria, lehenengo sektore horretan lan egiten duan pertsona, ez da? Zein duintasunekin egiten du bere lana, zeintzuk dira dituen baldintzak, bere produktua, merkatu hori betetzeko produktu hori eskuratzeko zeintzuk dira dituzten baldintzak, laguntzak, hor uste dugu jarri beharko litzatekela fokua, ez da? Eta proiektu estrategiko guzti hauek mugatzen dira zementura, azpiegituretara, eta beste guzti hori ez dute kontutan eukiten. Orduan, momentu honetan horretan lanean ari gara, 13 proiektu estrategiko horiek ez ditugu kritikatu bakarrik egingo, gure helburua da, proiektu horiek hobetzea, eta horretarako ekarpenak egingo ditugu ekosozializatzeko asmoarekin. Eider Gotxi, Guggenheim Stop plataformako, Guggenheim plataformako ordezkaria, mila esker gaur gurean izatagatik, pentsatzen dut hilabete batzuk pasata, gu guztiagoen errepaso egiteko berriz ere zuen gana jogu beharko dugula. Bai, segurazki, ointze AJak eta PSek aurkeztutako lege proposamen berria dela eta edukiko dugu aukera Urdaibairi buruz berba egiteko. Ziur baietz, ongi izan eta asteburuan. Venga, mila esker. Informazioaren aria, naiz irratia. Bederatzeak ditugu, naiz irratian azken ordukoak entzuleok elak
aurkezutako industria politikari buruzko txosten batek, sustapenerako eta sektoraren krisiari aurre egiteko hainbat neurri publiko planteatu ditu, besteak beste, laguntza banku bat edo energia berriztagarriko enpresa bat martxan jartzea. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Egoi eta egunon entzuleok, elak Euskal Herrian industria partaidetzarako Euskal Erakunde bat, garapenerako banku publiko bat, energia berriztagarriko enpresa publiko bat, eta industria eunaren alertako iztierreko sistema bat sortzea planteatu du, besteak beste egungo Euskal Industria ereduari alternatiba bat eskaintzeko. Proposamenak langile klasearen eta langileentzako industria politika baten alde, diagnostiko eta proposamen integral ikuspegi ekosozial batetik txostenean bildu ditu, hala deitzen da txostena, sindikatuaren ikasketa kabineteak egina. Bertan, ekonomiak lau herrialdetan izan duen bilakaera aztertzen du eta bere alternatiba planteatzen du eredu industrial bidezkoago, demokratikoago eta iraunkorrago eraikitzeko bidean. Enpresa estrategikoan errotzea bermatzeko eta baliabide publikoekin bultzatutako proiektuak inbertsio funtsean edo multinazionalen esku ez amaitzeko neurriak ere jasotzen ditu txostenak. Azterlanak ondorioztatzen duenez, administrazio prozedurak azkartzeak edo inbertsio pribatuak errazteak ez du bermatzen ez enpleguari eustea, ez enpresak sustraitzea, ez da bidezko trantsizio ekologikoa ere ez. Txostenaren aurkezpenean, Michel Lakuntza, sindikatuko idazkari nagusiek, Aitor Murgia ikerketa kabineteko arduradunak eta Roser Espelt kabineteko kidetako batek hartu dute parte, eta azaldu dutenez, egindako analisiaren abiapuntua da, industria oraindik ere estrategikoa dela, ongizate kolektiborako, baina politikak errentagarritasun pribatua bermatzera bideratuta egon direla, behar soziala baino lehen. Azken ordukoak aipatuta, guazen eguneko izordu nagusiekin, Itxaso Leon, egunon. Egunon, Egoi, egunon entzuleok, ostiral honetako aurreikuspenen artean, asteko politika gaietan, EH Bilduk argipen batzuk emango dituela enplegu publikoaren legearen inguruan, eta aipagai gehiago kontrol saioan, esaterako EH Bilduk ere osakidetzaren inguruan galdetuko duela, edo sumarrek abortuaren inguruan. Basoaren matematika proba polemikoa egingo dute gaur milaka ikaslek eta gazte euskaltzaleen martxare jarraituko du naiz irratiak bertatik bertara. EHUk ekitaldia egingo du arratsaldean San Mamesen, eta bestalde baserri berri dokumentala aurkeztuko dute mugako bialdeen arteko elkarlanaz. Nafarroako gobernuak drogen kontsumoak eragindako arriskuak gutxitzeko proiektu berria aurkeztuko du, ekonomia aurreikuspenetan elak Gipuzkoako egoitzetako grebaren baitan zonaldeka martxak abiatuko ditu, eta Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria VLS ibilgailu berriaren ekoizpenaren hasierako aurkezpenean izango da Gasteizen industria trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailburu Mikel Jauregirekin. Mundu mailan, baina hau ere gertukotik eta Gasteizen geratuta, Saharar diasporako antolakundeek elkarretaratzea deitu dute Espainiako gobernuaren azpidelegaritzaren parean, Marokoren eraso batean hildako Polisarioko 3 kideen heriotzak salatzeko. Amaitzeko kulturan Rosalind Nasasibiren Get Me Stone erakusketaren aurkezpena hartuko du Artiumek gaur, Itziar Agirre Sagasetaren honekin egin nahi duzuna poesia liburua aurkeztuko dute bestalde Mandasko Dukean, eta Donostiako aste nagusira begira, Sagueseko kontzertuak aurkeztuko ditu udalak ostiral honetan. Mila, esker Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 9:04 minutu, errepidetan lehen ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, nola ditugu orain, Zaloa? Bilbo inguruko autopilaketak amaituta, lasai ditugu errepideak. Badakezue, lasaiago hartu jarduna autoan baldin bazaudete, eguraldiaren berri Ikeri Berloza Muruak emango digu. Aspaldiko parte, seguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko zaigu ostiral honetan. Goiz partean, barnealdeko bailaretan behelainoa agertuko da, baina behin behelaino hori jasostean, zeruan urdina nagusituko da, naiz eta oraindik goizeko lehen orduan iparitsuriko mendikontretan hodei baxu batzuk agertuko diren, arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, tarteka goi hodei finen bat edo beste agertuko da bat zeruan, baina hauek ez diote trabarik egingo eguzkiari, eta giro eguzkitsuak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da, egunaren bigarren zatean bolada zakar batzuk utziz lurraldearen hego isurialdean, baina bereziki Nafarroa erdi eta hegoan, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 7 eta 15 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz gora egingo dute eta jada barnealdean bero egingo du, ipar partean neurri politeko temperaturak izango dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, ego isurialdean aldiz, 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira maximoak, gaurkoan temperatura maximoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria.
Bizkaibusek ekainaren 15-etik 30 Balmasedako de Bizkaia de toda la vida erakusketara hurbilduko zaitu. Ibilbide bat gure nortasunean zehar eta gainera ekainaren 19an ez galdu Bilboko Akordeoien Orkestra Sinfonikoaren doako kontzertua. Claret Teatroan lekuak bete arte. Bizkaibusek jendea mugitzen dau. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen dau. 3 egun, 3 leku, hilabete jakingura erdigunean jartzeko. Jakingura jaialdia. Badator jakimina pizteko eta gure begirada eraldatzeko jaialdia Kutxa Fundazioaren eskutik. Ekainak 5 Beasain, ekainak 12 Bergara, ekainak 19 Donostia. Kutxafundazioa.eus. Begiratzea ez da nahikoa. Galderak egiteko unea iritsi da. Euskotrenek jakinarazten du. Eibarko jaietara joan nahi duzu? Igo, eramango zaitugu eta. Zerbitzu bereziak autoa hartu gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz, webgunean edo aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Trenean bazoaz, ondo zoaz. Tramian mugituta, ondo zoaz. Zutopoan beti ondo zoaz. Metroarekin ondota denboraz. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera egiten dugu jasangarria, kalitatezkoa eta irisgarria den garraio publiko batekin. Ondo mugitzen zara. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Bederatziak eta 8 minutu analisi mailan gaude berriz ere, naiz erratian informazioaren ariaren lehen edizioan, eta gaur bidelagun analista badakizuen Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño ditugula. Unai, arkitektoa zarela probestuz, zaila, juridikoki zaila da ulertzeko ongi, Eider Gotxik aipatu dizkigun aldaketak izan direnak tejeria edo teileria eraikin zarraren inguruan. Galetu nahi dizut, ea kaso hau ezagutzen duzun, eraikin zehatz horren problematika ezagutzen duzun, eta ea ongi azaldu alde gozun zeintzuk diren jasan dituen aldaketa juridikoak aipatu digulako Kostasek itxasartzeko demarkazioak baduela gaitasuna gauzak kudeatzeko edo bere menpeko, eskumenpeko eremuetan jarduteko ez orde aldaketak egiteko. Hor nik uste laburbilduko nuke esanez, mareak aldatu direla toki horretan, eta orain eraikin hori kokatuta dagoen eremua pasako dala behar bada administrazio batetik beste batera, ezta? Alegia aldaketa ez da inbesterako, gertatzen dena da, Eider Gotxik esan bezala, aurrekari batzuk daudela Santanderren, esanez, behar bada kosta demarkazioak hartu diola beldurra, alako eraikinei, alako eraikuntzei, egoera honean ez badaude, behar bada, eraisteko joera izan dezaketela, eta Urdaibai Guggenheim besto plataformaren beldurra da, tejeria edo teila fabrika zahar hori momenturen batean erortzea edo botatzea, hain zuzen ere aldatuko delako eta orain kosta demarkazioaren esku egongo delako. Beraz nik uste eskaera interesgarria dela, ondarearen ikuspegitik izendatzea, ez dakize babes mailarekin babestu barko litzatekeen, baino babes maila bat izatea, inork ez botatzeko, ezta? Berdin dio Jaurlaritzak, Aldundiak, Muruetako udalak edo kosta demarkazioak. Beraz, nik uste, interesgarria dela, eta ez dut uste inolako alderdi politiko jarriko denik eskaera horren kontra. Ez dirudi arrazoirik egon barko lukenik, baina herrialdenetan dagoeneko denetarik ikusi dugu alere baikor izango gara. Degarri egin zaite baitere eskari hau Guggenheim Stopurdi plataformatik etorri dela, denetarik egotzi diete Malen, soilik naturari begiratzen diotela, nolabait ere ekologista erradikaltzat ipini zituzten Guggenheim museoaren polemika tarteko, edo betikoa, betiko argudioa sektore jakin batzuetatik garapenaren aurka zaudete. Baina kasu honetan, eta erakin honen babesa eskatuz, ikusi dugu ez direla ekologista erradikal batzuk esan bezala, edo ingurumenera beraien jarduna mugatzen duen talde bat, eragile bat, baizik eta ondarea
ondare naturala noski, baina baita arkitektonikoa, kulturala ere, babesteko eskatzen dutela, eta finean eskualdearen susperraldia. Bai, argi dago. Valorazioak valorazio, beraiek, ez, orain arte defendatu dute, proiektu jakin batek eragiten zion argudio hoien pean, ez? Diskurso orokorragoak eukiko zituzten, baina orain arte zabaldu duten horrek erantzuten zion, Guggenheim Urdaibaien zegoen problematika zehatz horri. Orain, telleriaren kontuarekin, seguraski lehenagotik ere kezka hori eukiko zuten, baina orain agertu denez publikoki, lurraren eskualdatze hori, zuk esan dezun bezala, ondarearen defentsan eta suspertzean eskualdeari onena ekarriko dion horren defentsa egiten dute, bai naturaren aldetik, baina baita ere garai batean garapena ekarri zuen teilak egiteko fabrika hori, garai batean garapena zen eta orain gure historia mantendu eta unaik esan du ez, ikusi beharko dela ze kategoriako babesa eman beharko zaion, baina noski babestu behar direla horrelako elementuak, espreski eskualde jakin batean horremesteko pixua eragin dutenean. Eta unaik, zurekin goaz berriz ere, aurrera begira ere museoaren proiektua bertan bera gelditu zenean, besantzuelako Elisabete Etxanobe aldun nagusiak berak, eraien konpromisoa Urdaibarekiko mantentzen zela, eta proiektu estrategiko horiei bide emango zietela. Ez dakit aipatu dizun 9 edo 11 zehazki, ez dut apuntatu, baina bien arteko bat, hori bai, danak hormigoizkoak, danak hormigoiean oinarrituta, nolabait esatearren, muturreko garapen horri tiraka egingo direla. Baina unai, hormigoiak bestelako ikuspegi irizpide batzuekin alderatu gabe, kaltegarri ere izan daiteke, ez da? Bereziki, Urdaibai bezalako espazio batean esan nahi dut. Ez dakit banik ze punturaino gehiago eraikitzea ote den bidea edo agian dagoenari bestelako ikuspegi batetik heltzea. Bai, erabat ados, eta, Eider Gotxik lehen azpimarra egin du Gernikako merkatuaren zaharberritzean, baina nik uste hor badagoela beste proiektu kezkagarri bat, eta da nola antolatu nahi diren bi portu nautiko, Sukarrietako portu ondon eta Ibarrangeluko arketan. Bitxia da, sartu duten lege proposamenean, badaude plano batzuk, eta marrastuta daude portu nautiko horien eremuak nola joango diren, hau oso gutxitan egiten da, lege proposamen batean planoak egotea, eta egia esan kezkagarria da, ETB-en naturan bizi ematen diguten bitartean, programa eder hori ematen diguten bitartean, EAJ-PSE ari dira lege bat sartzen, legebiltzarrean babesa jeisteko Urdaibaiko biosferaren erreserban, nik uste nahiko bitxia, nahiko kontraesankorra dela, eta gainera formak nahiko kaskarrak izan dira, errepikatu duten etxebizitza legearen azken aldaketarekin egin duten operazio berdina. Ez da lege proiektu bat Jaurlaritzak aurkeztu duena, baizik eta lege proposamen bat EAJak eta PSEek legebiltzarkide taldeek sartu dutena, ezta? Ematen dut ontakeri bat, ematen du ez dagoela ezberdintasuna handirik, baina aldaketa egiten dute dana azkarrago tramitatzeko eta txosten prezeptiborik ez lortzeko legebiltzarrean, lege horri bide emateko, ezta? Orduan, besteak beste ingurumen txostena ez da egongo, lege proposamen horren gainean, eta nik uste nahiko kezkagarria dela, ez dugu jakingo ingurumen sailaren iritzia, esate baterako portu ondon eta arketan egin nahi dituzten portu nautiko hoien inguruan. Nik uste kezkatzekoak direla, eta ados nago hormigoia ez dela soluzioa Urdaibai suspertzeko, nik uste tokiko ekonomia endogenoa garatzeko pausuak eman beharko liratekela, eta ez turistak bertara erakartzeko alako ekimenak. Aitortuko dizutu nahi, ni neu ere gogoekin gelditu naizela Eider Gotxiri bizi natura programaz galdetzeko, baina denbora gainera etorri zaigu, eta gaiez aldatzea dagokigu. Aizue, uda hortxe daukagu da,
uda atxeden hartzeko sasoia dugu noski, bidaiatzekoa, bizitza bestelako erritmo batekin hartzekoa. Eta usapekoa egin duten ikasleek pentsa dezaketenaren aurka, ikasteko garai oso aproposa ere izaten da uda garaia. Beti ere, aipatu dugun bestelako erritmoan egiteko aukera ematen digulako. Interesa dugun gai horietan sakontzeko. Unai, Malen, ez dakit zergatik, baina sentsazioa badaukat, inoiz egon zaretela EHUren udako ikastaroetan. Hala da? Bai. Makina bat aldez. Bai, esango nuke urtero jo naiz dela baten batera, tartean gu ere antolatzaile egon izan gera, orduan, interesetik bizi ditut, horrelako eskaintzak, noski nire arloarekin lotuago daudenak edo, baina bai gustoko dut. Eta Unaizok? Bai, ere egon naiz noski kursoren batean, eta aurten ere kurso baten antolakuntzan sartuta nago, beraz, ezagutzen ditut, eta oso interesgarriak izaten dira. Hain zuzen ere, Euskal Herriko Unibertsitatearen udako ikastoren inguruko zehaztasunak jasoko ditugu jarraian, gurekin daukagulako Donostiako estudioan Idoia Otaegi, UIK EHUren udako ikastaroen zuzendaria. Egunon Idoia eta ongi etorri naiz erratira. Egunon guztioi, eskerrik asko. Ekainarekin batera, esandakoa, heldu dira beste urte batez EHUren udako ikastaroak, orain arte zeintzuk izan dira eskainetakoak? Orain arte, ekainaren batean hasi genituen ikastaro batzuk, eta izan ditugunak Bilbon, Bizkaia Aretoan, eta kampusean izan ditugu 4 ikastaro dagoeneko. Printzipioz, gure jarduerarik nagusiena ekainaren 15-etik aurrera hasten da, baina aurten datak eta espazioak egokitzeko asmotan, pixka lehenago hasi behar izan dugu eskaera genulako, eta kokatu behar izan ditugulako ikastaro horiek ere. Badelako zer eskaini, esan diguzu, ekainaren 15-etik aurrera orduan bai, martxa betean ibiliko zaretela. Betean, baina hasita daude. Eta okerrez banago, 30-erako deituta irekiera ofiziala. Ekitaldi bat egongo da edo? Hori da, irekiera ofiziala ekainaren 30-ean egingo dugu, arratsaldeko 5-etan, eta irekiera horretan Daniel Ineraritik hitzaldi nagusia emango du, lehendakaria ere, lehendakari buru izango da, ekitaldi ireki horren buru izango da, eta horia ofizialki irekitatzat emango gintuzko da ikastaroa bai. Ziur naiz lehendakaria bere ere inoiz egon gozala ikastaroren batean. Pentsatzen dut. Idoia, eskatuko dizut mesedez gerturatzeko pixkatxo bat mikrofonoa. Eta, 45. edizioa da, okerez banago, edizio honekin ibilbide oparo egin duzu zalantzarik gabe, baina jatorrira bueltatuz, zein helburuz sortu zituen EHUk ikastarok, eta etorkizunera begira, zer erronka berria agertu zaizkizue? Uda ikastaroak, EHUko uda ikastaroak oso bokazio argiarekin sortu ziren. Unibertsitatea gizarteari zabaltzearen bokazioarekin. Hau da, ezagutza, unibertsitatean sortzen zen ezagutza, gizarteari zabaldu nahian, eta ikasgeletan edo laborategian gera etzedin bakarrik. Eta, profesionalekin, erakundeekin, gizarteragilekin, eta herritarrekin batera partekatzeko asmotan. Eta hasiera-hasieratik topagune bat izan dira, eta nik uste gaur egun asmo horrek oraindik indarrean jarraitzen duela. Egia da gizartea testu ingurua aldatu dela, erronkak konplexuagoa direla, desinformazioa, adimen artifiziala, transizio ekologikoa eta bar, baina helburua nik uste berdin jarraitzen duela. Eta horregatik aurtengo leloa ere, aukeratu dugu, pentsatzen duzulako gara, hornek uste dugulako uda ikastaroen filosofia laburbiltzen duela. Hau da, kontua ez dela bakarrik ezagutza transmititzea, baizik eta modu kolektiboan eraikitzea. Eta etorkizunari begira, erronka baliagarria izaten jarraitzea da, eta datozen eztabaida garaiz detektatzea. Belaunaldi berriak ere ekartzea, euskara indartzea, aurrez aurrekoa eta online kombinatzea, eta esan bezala, hasierako asmo hori edo, beste 40 urteetan ere jarraitu dezan da asmoa. Pare bat, zantzu eskainezki guztu dagoeneko, baina parte hartzeari dagokionez, nolako uda espero duzue? Esan dut, badago modurik jakiteko gutxi gora bera zenbat jendek parte hartuko duen, nondik datozen, ziur naiz, Euskal Herrikoak direla gehienak, baina kanpotik ere makina bat etorriko direla, eta ez dakit, adimen artifiziala aipatu diguzu, ez dakit sumatu duzen baita ere aurten, egon ote den interes gehiago erakarri duen gairen bat. Bai, hurbilduko,
Uda bizi hau espero dugu, aurreko edizioan bezala, lehen urtean zifra batzuk ematearren, uda ikastaroetatik 14.000 eta ia 400 pertsona pasazian. Ez bakarrik Donostian, gero nahi bazu aipatuko dugu tokitan gauden, baina gure eskaintza oso zabala da, 123 jarduera ditugu, 29 workshop, eta jarduera horietara hurbilduko diren pertsonak, zu esan bezala, toki ezberdinetatik datozkigu, ez bakarrik Euskal Herritik, baizik eta atzerritik ere badatozkigu workshop hauetan adibidez, hauek dira maila zientifikoagoa dakatenak edo teknikoagoa dakaten jarduera batzuk, eta hor nazioartekotzea izugarria da. Aldi berean, Baionan ere ditugu mugaz gaindiko ikastaroak, eta hor ere nazioartekotzea garbia daukagu. Beraz, eta gaiaren inguruan galdetzen zenidan, aurten, adimen artifiziala da aurreko ediziotan gehiago landu dela edo jorratu dugula, baina aurten beste gai nagusi edo ardatz nagusi bat nabarmendu nahiko nuke, eta da zainketen gaia. Zainketak etorkizun inklusibo eta berritzaile baten oinarri gisa. Eta zainketen gaia hori ere gai eremu ezberdinetatik aztertuta izango da. Osasun mentalean ikusbegitik, hezkuntzan, adimen artifiziala eta zaintzak, jasangarritasuna, zientzia eta hau da, zaintzen gaia ikusten da, gizarteak kezka bat daukala zaintzen inguruan. Orain arte, esparru pribatuan zegoen gai tabu edo izkutuan bezala gelditzen zen gai bada, baina orain gizarteak hausnartu nahi du pertsonak nola zainduko ditugun, gure adineko pertsonak nola zainduko ditugun, nork zaindu behar dituen, nola kudeatu behar den zaintza hori, eta hori izango nuke batez ere izango dela gai nagusienetako bat, egia da beste gaiak ere landuko ditugula, osasun mentala ere egia oso gaurkotasun handiko gaia da, eta hori ere landuko da, baina zaintzen gaia horten nabarmendu da. Gai oso aproposak, egokiak bai, akaso hasi garelako jabetzen zer nolako baldintzak dituen gure gizarteak eta zer nolako ondorioak dituen gure gizarte ereduak. Aniztasuna, oinarri den bezala ikastaroetan, pentsatzen dut ez dela egongo ez ere ikasle profil jakin bat, ez? Oso anitza izango da dena. Ba, ez beida. Uda ikastaroak dakaten indargune bat gure ustetan anistasunarena da. Anistasuna programa antolatzerakoan, baina parte hartzaileetan ere anistasuna dago. Oso profil ezberdina ditugu. Alde batetik ezagutzak eguneratzea datozen profesionalak, irakasleak, osasun langileak, legelariak, administrazio publikotako teknikariak, jubilatuak, ikasleak, oso perfil edo profil ezberdinetako pertsona ditugu, programa ere oso anitza delako. Eta, esan bezala gure ustetan, uikak daukan indarguenetako bat hori da, anistasunarena, bai. Irakurri dut baita ere Eusko Jaurlaritzako zientzia, unibertsitate eta berrikuntza sailak, zein hezkuntza sailak sortutako programek aurten pisu berezia izango dute Idoia. Zer programezari gara eta zergatik eman zaila aurten garrantzia berezia? Ez da ez zaio aurten bakarri garrantzi berezia egin, segurazki ari zea lehengo astelenean egin genuen prentza horrekoa. Bai, hori dela eta hain zuzen ere, bai. Txuletatxo bat prestatutan ekan eta. Ondo. Txuletak horrelako gauzetarako ondo daude. Estelako eta irakaslean nahi zen egin, ongi dago. Zure asko nik ere ez dut aukeratu helmugarik onena esaldia botatzeko, baina. Zure garelari erantzunez. Esan bezala, astelenean prentza horreko bat eman genuen, hezkuntza sailburuak eta unibertsitate, zientzia eta berrikuntza sailburu ordearekin batera, eta errektore, gure EHko errektorearekin batera. Eta hor, egia da, nabarmendu genitula bi sailoietako ikastaroak. Ez da gauza berri bat, hezkuntza sailari dagokionean, bi programa dituzte, uikaren barruan, eta bata da irakasteko ikasten eta ikasiz ezi. Irakasteko ikasten programa 2000 urtean hasi zen, osagatik esati dut ez dela berria. Eta irakaskuntzako profesionalen prestakuntzari eta eguneratzeari begira antolatuta daude. Eta urtengo edizioan 14 ikastaro izango ditugu, eta guztiak homologatuak izango dira. Hau da, hezkuntzan dauden profesionalek
oso lan bikaina egiten dute, eta gure seme-alabak ez egiten dituzte. Beraz, hezitzeko eta irakasteko etengabeko formakuntza beharrezkoa da, etengabeko formakuntza horretan, uikan konfiantza jarri dute, eta guk etengabeko formakuntza horren zati bat eskaintzen diogu. Orduan, hori irakasteko ikasten programaren baitan izango litzateke, eta bestalde ikasiz ezi programaren baitan ere saio honek antolatzen duen unibertsitatez kanpoko irakaslentzako ere beste programa da. Kasu hontan, 9 ikastaro aukeratu dituzte, eta hor Eusko Jaurlaritzak ikastaro bakoitzeko 20 irakasleri emango die beka ikastaro horretara joan aldia izateko. Orduan, programa horietan lantzen diren gaiak egungo hezkuntza sistemaren erronka nagusiekin lotuta daude. Oda, suizidioaren prebentzioaren gaia, osasun mentala, ebaluazio kompetentziala, bigarren hezkuntzako eremuen araberako lana, eta bar. Eta gero, bestalde, Unibertsitate Zientzia eta Berrikuntza sailaren barruan, hor ere, Eusko Jaurlaritzak babes orokorra ematen die, jakintzaren zabalkundean egiten duten lana sustatuta babeste aldera. Eta kasu honetan, babes honen barruan, sailak beraria sustatzen ditu ikastaro sorta batzuk, eta ikastaro hauek onartu berri den zientzia, teknologia eta berrikuntza planaren eguneratzean jasotako 5 zutabeekin lerrokatzen dira. Horregatik aukeratu dituzte ikastaroiek itsasargiekin lerrokatzen direlako. Eta ikastaro ezberdinak aukeratu dituzte, gure eskaintzaren barruan, beraien itsasargi plan horrekin lerrokatzen diren ikastaroak izan dira. Uikan, lehentxago esan dugun bezala, aniztasuna duzuela oinarrietako bat, edo ezaugarri nagusietako bat, lekuei, egoitzei begiratzen badago, esango nuke, Miramar Jauregiarekin, lotzen dugula ezinbestean, edo lotzen ditugula ezinbestean Uikako ikastaroak, Donostiarekin, baina, azken urteetan, oreka geografikoak gora egin du nabarmen. Zenbat egoitza dituzue? Berez, uda ikastaroen egoitza nagusia Miramar Jauregian daka. Baina, ikastaroak ez ditugu bakarrik Miramar Jauregian egiten. Euskal Herriko probintziet hiriburuetan egiten dugu, Donostia, Bilbo, Gasteiz, Baionan, ere, mugaz gaindiko ikastaroiek, baina gero Euskal Herriko lurraldean zehar zabaldu nahi du. Zergatik? Gure ustetan ezagutza ez delako bakarrik hiriburuetan gelditu behar. Uda ikastaroan hitza balin bagea, lurraldea hori ere, horrek isla eduki behar du lurraldean ere. Eta, egongo gera, Aramaion, Ataunen, Gernika Lumon, Lesakan, Ataunen, Ordizin, saiatzen geha alik eta, lurralde gehienetan zabaltzen. Ia horrek antolakuntza mailan ere, bere zailtasuna bakala, baina, iristen geha. Eta nik uste jendeak eskartzen duela. Hori hartzaileak eskartuko du, ez da, bereziki, hirigune batetik, ez da bakarrik mugitu behar izatea, baizik eta batzuetan, herri batean bizi eta beti ondarea jasotzeko, hezkuntza jasotzeko, divulgazioa jasotzeko, hiri batera joan behar izateak, nolabaiteko, ogaitzea ekarri dezake, pentsatzen dut, hor hartzaileak, eta, zuk esan bezala, pozik jasoko dutela. Nik uste eskartzen dutela, bai. Uda ikastaroak beraien herritara gutia, bai. Eta berez, urtero errepikatzen diran ikastaroa ditugu, adibidez, Jose Miguel Marindaren inguruko Ataunen egiten den ikastaroak, ez dakit bosgarren edizioa dakan, eta izo asko arrakasta dukitzen du ikastaro horrek edo, Beasainen ere egiten ditugu beste ikastaro batzuk. Orduan, nik uste eskertzen dutela, bai. Eta guk aldu neurrian horrela jarraituko dugu, bai. Beitu Idoia, ez dut atakalarrian jarri nahi, baina nire hasi naiz, gutxinaka begiratzen, ez dauden ikastaroak zerrez. Nire adibidez, horrela, nire intereseko gaien artean, euskara, kazetaritza noski baita ere, historia gustuko dut, hiruak uztartzen baldin badia, zer esanik ez, ez dakit, horrela, gomendatuko zenidake ikastaroren bat bilatzeko edo egunen bat ez dakit, horrela, gairen bat espreski? Zuri? Bai. Baita, badago, ez dakit karezetaritzarekin, baina badago, oso nuestetan, ikastaro, ez dut bakarra ere nabarmendu nahi, besten... Horregatik esan dut, hau entzuleok niretzako da, hau pertsona da, gaur nire zilborrera ari diot begiratzen, eta horrexegatik, baina modu batean esateko nahi duenak kasik nahi duena topatuko duela.
Hori garbi da, guain, esango izut nun bilatu behar duten, eta Bai. esango izut baina. Oso ikastaro kurioso bat daukagu, osasun arloa eta narratiba uztartzen ditunak. Osasun arloan mezuak edo diagnostikoak edo pazientekin relatori nola landu behar dan, jorratzen duen ikastaro bat. Eta osasun arloko profesionala daude eta literatura arloko, Katixia Agerrek parte hartuko du, literatura arloko profesionalak ere badaude. Ordan, oso ikastaro kuriosoa iruditu zait, bi arloiek uztartzen dituztelako, eta oso interesgarria iruditzen zait, ez da kasetaritza, baina, zure esparruko ikastaro interesgarria izan daiteke. Zalantzarea, bai. Eta amaitzeko, Idoia, Itziar Alkortak egindako ibilbide oparoaren ostean, okerrez banago aurten bigarren edizioa duzu ikastaroen zuzendari bezala, zer nolako balantze egite duzu orain arte? Nik oso balantze ona egingo nuke, hasteko lehen urtean ikasleen kopurua, 5% igoen nulako, aurreko edizioekin parekatuta, horrek pista bat ematen digulako, esan nahet, jendeak gugan konfiantza dakalako, interesa suspertzen duten ikastaroak eskaintzen ditugulako, oso eskaintza anitza daukagulako, eta lehen esan bezala, profilo susberdinetako jendeari harrera egiten digulako, disfrutatzen dutelako, nik lehen urtean izan un esperientzia, juten nintzelako ikastaroetara ikusteko, batzuk ireki ditu, baina beste batzutan, entzun nahi nun, gure ikasleek zer esaten zuten, eta jendeak eskertza adierazten zigun, oso momentu onak pasatzen zituztelako, profil anitzak nazten ditugunean edo elkartzen ditugunean oso dinamika interesgarriak sortzen dira beraien artean eta disfrutatzen dute. Eta orduan guretzat hori oso ona, orduan gure lantaldea ere beti eskertzen dute, egia da izugarrizko profesionalak ditugula, uda ikastaroen atzean oso lantalde potentea dago, ez kopuru alditik baizik eta profesionaltasunaren ikuspegitik, eta ni gustora nago, postik nago, gogotsu nago, oraindik bai, intensoa dago, baina oso gustora nago, bai. Informazioa nahi duenak edo izen eman nahi duenak, interneten, zuen webunean, urrats guztiak topatuko ditu, ezta? Hori da, interesa suspertzen suspertu baldin badiogun norbaiti. Zior baiat. Espero dut. Sar daiteke uika.eus webunean. Eta hor, interesen, hitz gako batzuk ditugu webunean, eta sar daitezela. Ikastaro bat egon daiteke bi tokitan egon daiteke. Dituen hitzgakoak arlo ezberdinetakoak izan daitezke, ikastaro bakoitza lotuta dagoelako arlo ezberdinekin, baina ziur nago interesa daukan pertsona orok aurkituko duela bere gustoko edo bere interesa asetuko duen uda ikastaro bat. Eta gu, esperoko ditugu, oso gustora, harrera egingo diogu, eta seguru nago disfrutatuko dutela. Entzulok, probestu aukera, eman aukera bat uikari, egin baldin baduzue errepikatu, eta Idoia Otaegi ikastaroen zuzendariari, mila esker naiz irratian egoteagatik. Mila esker zuei, eskerrik asko. Ongi izan. Berdin. Bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman. Del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. En la nostàlgia del record i on demà hi haurà sol. Hitzeman.
Bederatziak eta 35 minutu ditugu entzuleok, oraintxe bertan gurekin egon dena, badakizue, UIKA ikastaroen, zuzendari Idoia Otaegi izan dela, eta Unai Fernandez de Betoño eta Malen Dominguez gure analistei, azkar batean, zuei ere esatea, ziur asko gogo gehiago sartu zaizkizuela, joateko ezakit, sentsazio daukat, bereziki akademiatik pasadirenen artean, baina gehiago ere, ikastarok, asko eman dutela jende askori, eta dagoeneko, hauen presentzia rotu dela udan zehar dagoeneko, hori, hor nola baitere ezakit ikur, bilakatu dela, igual ikur ez da hitzik egokiena, baina nola ikuste ez duzuek. Bai. Nik egia esan, unibertsitatean ikasi detenez eta oraindik ez, nahiko iragan hurbilean daukadanez hori, badaukat joera horra jotzeko eta kontsultatzeko, baina esaterako nire gurasoek bere garaian egin zuten unibertsitate ikasketak eta tarteka kontsultatzen dute eta beraien interesekoa den zerbait topatzen badute, aitzaki paregabea Miramarren edo beste leku batean egon eta egun zoragarri bat pasatzeko. Unai, zer aldetik? Gainera nik uste moldatu egin direla denboran udako ikastaroak gure ohituretara, ezta? Nik uste duela zenbait urte 3-4 egunekoak bazeuden eta orain egia da jarraitzen dutela egoten 2 eguneko ikastaroak, baino asko dira egun bakarrekoak eta incluso goiz bakarrekoak, ezta? Eta beraz badira pildora batzuk, hart ditzakezunak udan, pixkat denbora gehiago daukasun momentu horretan, eta nik uste oso interesgarriak direla. EHUko udako ikastorak aipatu ditugun bezala, udako Euskal Unibertsitatearenek ere aipatu genitzake. Zentzu honetan, aste honetan bertan gurean, UEuko irati ziar eduki dugu, eta berak kezka bat agertu zigun, ohartu baitira, euskarazko produkzio zientifikoa gainberan doala. Eta iritsi da momentua, zeinetan konturatu garen, euskarazko produkzio zientifikoa gainberan doala. Eta horren arrazoi nagusia, edo guk egin dugun reflexioan horretan, da euskarak maila akademikoan izan beharko lukeen balioa ez daukala. Orduan, galdera batzuk, sortzen edo zaizkigu horren atzean, Euskarak unibertsitatean ze balio eduki beharko luke, zer esan nahi du, Euskara edo hizkuntza gutxitu baten balioak unibertsitate mailan, maila akademiko gorenean, eta nahi dugu eztabaida hau Euskararen biziberritzean pizkunde garaian daudenean, ezta? Eta hau gizarteratu nahi dugu pixka bat, gure komunitatearekin elkarbanatu. Izan EHU Unai edo Telesforo Monzon elaborategian, jarduera zientifikoa berezkoa duzu esango nuke. Ikerketa zientifikoetan euskararen produkzioak bere egitearen arrazoia zen izain daiteke zuen iritziz. Unai, zurekin goaz adibidez. Nik uste iratik oso argi esan zuela beste gunean, akreditazio sistema hor atzean dago. Azkenean euskaraz idaztea, euskaraz ikertzea ez dago debekatuta, baina zeharka ari dira, zuzenean ari dira baloratzen beste hizkuntza batzuetan egiten dena. Eta euskaraz egiten dena ez da baloratzen, edo oso gutxi baloratzen da. Zentzu horretan, esfortzu handia sartu behar duenez irakasle batek bere ikerketa lana publikatzen, aldizkari batean, kongresu batean, eta abar, ikusten baldin badu, gerora ez diotela puntuatuko euskaraz egiten badu, zer egiten du? Ingelesera jo, gaztelerara jo, frantsesera jo, eta UEuk inguma datu basearen bidez, topatu dute, azken urteetan, geroz eta artikulu gutxiago argitaratzen direla euskeraz, eta nik uste horren atzean, arrazoi simple hori dago, eta buelta eman behar dioguna. Nola ematen zaio buelta, ez da inerreza, zeren eta akreditazioa ematen duen agentzia nagusia, aneka, Madrilen dago kokatuta, Espainiako ministerioaren parte da. Egia da, gero, bai Nafarroan, bai EAen, dauzkagula gure akreditazio agentziak, baina akreditazio agentzia horiek behar bada puntuatu dezakete pixka bat euskera irakaskuntza merituetan, baina gero ikerketa merituetan, oso gutxi baloratuta dagoenez, azkenean horrek ekarri du,
euskarazko produkzio akademikoa jeistea, eta nik uste ondo dagoela UEUk azpimarra jartzea honetan, kontuz, hau gertatzen ari da, beraz, guazen guztion artean begiratzera zer egin dezakegun, buelta emateko arazo honi. Hortaz, Malen, arlo zientifikoan ere ikusten duguna da, euskara auzi politiko izaten jarraitzen duela. Bai. Dena da politikoa, erabaki bat edo beste hartzen den momentuan. Baina bai, ni asko kezkatzen hau, unibertsitate ikasketak, ni hor zakurretan sartzen naiz, egin ditugun pertsonen kopurua, gero eta handiagoa da, urtetik urtera, eta kopuru hori handitzen bada ere, gero ez dago itzulpen bat, produkzio zientifikoan orduan, nik uste garai batekoa, baino irakurketa kritikoagoa egin daitekela ez, agian gari batean ez zoden baldintzak, edo oso jende gutxik maneiatzen zuen hizkuntza tekniko hori, ez zegolako guztiz zabaldua, edo, arrazoi jakin batzuk egongo ziren, baina nik uste paradoja oso handia dela gaur egungoa, eta, iratik aipatu dituen elementuak, unaik ere ekarri dituenak, eta nik uste guzti honek eragiten duela tendentzia orokorrago bat hezkuntza bidean, unibertsitate hezkuntza bidean, euskarari ere horrenbesteko lekua ez emateko arrisku hori egon daitekela, esan nahi dut. Gero norberak bere ibilbide zientifiko hori ezin badu bere hizkuntzan garatu edo ikasi duen hizkuntza horretan garatu, kinka larrian jartzen da, kurrikulumean euskerak behar duen pixu hori, horregatik, iratik buelta ematen zionez, planteamenduani eta esaten zuen, pentsatu behar dugu, euskarak zeleku behar duen gure unibertsitateetan, orokorrean hezkuntza sisteman, administrazioan, eta hori ez badegu egiten, olatua etorriko zaigu, olatea hemen dago, eta hau da diagnostikoa ez, orduan, nik uste biharko lana izan beharrean, gaurtik hasi behar dela horri eusten, eta buelta ematen egoera horri. Inoiz daño prestatuago zentzu batzuetan, baina beti bezain zaurgarri beste batzuetan. Hala ere aurrera egin behar dugu, goizeko azkenei pagaiari heltzeko, Gernika Palestinak Hego Euskal Herrian errefuxiatuta dauden palestinarren egoerari buruzko diagnostikoa egin duelako, eta osasun prestazio ekonomiko eta etxe bizitza arloetan gabeziak atzeman ditu. Baita lan merkatuan sartzeko zailtasun handiak ere. Konstientia gara edozein gatazkagunetik alde egiteak daukazen konplexotasun guztiak. Baina gogoratu behar duguna da, modu indiskriminatu batako suntxiketa bataz ari garela, genozidio baten dimentsio osoaz ari garela, eta horren maila batean baitere, zoritzarrez berezi bihurtzen dituzte. Eta horren baitere usteot hartatuak izan beharko liratezkela. Errefuxiatuek adirazi dute janari eta gastu pertsonaletarako jasotzen dituzten prestazio ekonomikoak ez direla nahikoak. Horri gehitu behar zaio harrera programaren iraupenari buruzko ezjakintasuna. Horrek ziurgabetasun handia sortzen baitu pertsonen artean. Etxebizitzari dagokionez, bakarrik dauden eta seme-alabak beren kargura dituzten emakumeen testigantzak jaso dituzte eta oso egoera txarrean daudela adirazi dute. Horietako bat gaixorik dagoen semearekin bizi da 18 metro kuadroko pisu batean. Era berean beste batzuek epelaburrian amaituko dute harrera programa. Horregaitik larrituta daude etxe bizitza bat eskuratzeko ezbeharragatik, hizkuntza zailtasunagatik, seme-alaben arretak ematen dien denboragatik, alokairuko ekiezinen eskasiagatik eta bizitoki bat eskuratzerakoan aurre egin beharreko arrazismoagatik. Lan eremuan inkestatuen artean bi gizonek bakarrik dute lana, baina inork ez du laguntzarik jasotzen prestakuntzarako eta lana bilatzeko naiz eta erakundeek eskaintzen duten zerbitzua izan. Atzoko agerraldian emandako adierazpenetan entzun berri duguna Ibon Meñika, Gernika Palestinako ordezkaria genuen, une honetan telefonoren beste aldean daukaguna. Egunon Ibon, eta ongetorren ez erratira. Egunon, Alan Ekarri, eta eskerrik asko. Zantzu argi batzuk eman ditugu, baina argazki orokorrarekin hasi nahiko nuke, zenbat lagun palestinar bizi dira gaur egun errefuxiatuta Euskal Herrian, edo sikiera Hego Euskal Herrian, ezakit iparraldeko datuak ere baditu zuen, zein palestinar lurraldetik datoz bereziki, Zisjordania ala Gazatik, ala diasporatik, eta zergatik heldu ziren gurera?
Bai, galdera pertinente eta oso asko, luzatu dituzu. Bueno, lehenengo eta behin aipatu nahi duguna da, guk bi irizpide markatu genituela putxu bat gure gogoeta hau edo diagnostika egiteko momentuen, Batetik markatu genuen referentzia temporala izan zen, genozidioa fase bezala ulertu eta ikusi eta ezagutu dugunetik onainoko ibilbidean kokatzen direzen pertsonetaz aritu izan garela. Badakigu lehenagotik baitere, badaudela palestinar jatorri duen pertsonak hemen Euskal Herrian bizitzen, baina nola baitere, une historiko eta gertaera hain latz honi begirako referentziarekin lotura daukaten pertsonetaz marko bezala kokatu izan dugula. Eta bigarrenik gure asmoa eta guran bizia beti izan da Euskal Herriko erreografia bat egiteak, baina egia da gure herriak duen ezaugarrien gaitik baitere askotan nahiko zaila egiten zala, eta azkenean, batez ere Hego Euskal Herriko datuetan zentratu garela, naiz eta guretzako Ipar Euskal Herriko errealitatea baitere aintzat hartu beharko genukela eta horri begirako bideak jorratu, naiz eta igual oraindik ez ditugun igual behar besteko baliabideak gure ikuspegitik. Eta hortik aurrera egia da azkeneko hilabetan batez ere, gure pretensioa beti izan da palestinar pertsonei, palestinarrei ahotsa ematea, ez gu izatea behien ordezkari, baizik eta ez, elkarlanean gu bereien ondoan jartzea eta dituzten kezkak, dituzten salaketak, dituzten aspirazioak, esperantzak, ametsak, ez, hoiei begirako noraiteko ahotsa baitere bihurtzea, eta neurri batean, elkarlan eta etengabeko hartu hemen horren bitartez, hartu genuen noraiteko kontzientzia bat, bazala, azkeneko 2 urte eta erdi hauetan, arrazoi ezberdin gaitik Euskal Herrira etorritako edo Euskal Herrian kokalekua hartu izan zituzten hainbat palestinar jatorri duen pertsonak bazaudela, eta nolabait ere kontzientzia ginen jada Palestina ez zegoela Gazan, ez zegoela Cisjordanian, ez zegoela Jerusalemen edo ez zegoela munduko beste hainbat lekutan, baizik eta baita ere Euskal Herrian bazegoela, eta zelan bait Palestina horri baitere arreta atentzio bat jartzeren beharra bageneukola, Egia da, arrazoi ezberdinatik etorri izan direzela, izan programa medikuen bitartez, izan IESean egindako pertsonak eta erreferentzi moduan familiak edo ingurukoak baitere etorri izan direzelako, eta nola baitere erradiografia oso anitz bat baitere osatzen dute, Eta horri begirako noraiteko azpimarra jartze aldera, guk behintzat planteatu izan duguna da, horreri baitere dagokion arreta jartzea, dagokigula jendarte gisa, ez gu eragile bezala, eta jendarte gisa, ez? Ze galetu behar diguna gure buruari da, pertsona hauek nola bizi diren, ze egoeratan dauden, ze baldintzatan dauden, ze perspektiba eskaintzen ari dizkiegun, nola baitere behien bizitza alik eta modurik duinean egiteko, beti ere, eta hau dirudi obidade badala, baina etengabe errepikatu behar dugun zerbait da, kontuan hartu behar dugulako salbuespenezko egoera batzatik eratorretako pertsona direla. Hau da, genozidio bat bere dimentsio guztiekin pairatzen ari dituzten pertsonak direla eta handik IESean datozen pertsona direla. Hein handi batean Gazatik IES egindako pertsona dira, Cisjordaniatik ere daudenak, etorretakoak ere badira, eta errealidade oso komplexu batzuen, erakusleio eta testigantzak dira, eta guk horreri azpimarra bat egitea segokigula, iruditu zitzaigun, kezkatik eta arduratik ali berean, ez? Pentsatze dut oso anitza izango dela, baita ere zuzego esan diguzu, pixkat dentarik dagoela, baina batzuk, behintzat genozidio batetik, IESi, heldu direla, edo ekarri dituzela aintzat hartuta, Ibon, galetu nahiko nizuke, zer moduz dauden beraiek, badakigu baliabideen galetik, zailtasunak eduki badituztela, baina esan nahi dut, zer moduz sorterri atzean utzi ostean, gerra batetik etorrita, hemen urrun egon behar izatea, nola baitere palestinarra izatea salbuespenezkoa da zentzu askotan, nola baitere badakizu babesa asko daukazula bertan, baina bakarrik sentitzen zara, batzuek nahiko dute itzuli, beste batzuek agian aukerarik ez dute izango. Bai, zuk aipatu dituzen hainbat lagin, ikuste dut, hoien erakusleio baitere badirela jaso ditugun testigantza eta elkarreztaren bitartez jaso ditugun errografiaren baitan, ez. Eta zelan bait, gu baitere Euskal Herritarrok, seguramente empatia hurbilpen bat eta horrekiko kontzientzia, samurrago bat izateko
aukerak izan ditzakegu, besteak beste gu baitere Euskal Herritarrok, ez, iesean eta erbestean egondako komunitate bat garelako, eta oraindik orain inkluso batzuk egon badaudelako, ez, beraz, errealitate horretaz, noiteko kontzientzia bat edo jakintza bat badaukagu, badakigu zer dan erbestean bizitzea, eta badakigu erbesteak dituen noiteko ez, aurpegi eta erpin guztiak. Batez ere hor badaude elementu batzuen nahiko komunak direnak, ez? Eta besteak beste, horiei baitere arreta jartzen saiatu izan garena da, ez? Zuk aipatu duzu bakarra dena, eta hori da elementu oso bastakit, ez, markatu bat, ez? Atzo agerraldien gendunean, Mohamed Farayala, aktivista palestinarra, lehenagotik baitere Euskal Herrian bizi didana, eta nola baitere guretzako zubilanak egin dituen pertsona izan da, ze bere izan da elkrestata guztiak egin dituenak, eta nola baitere gu baitere bokazioz plantatu izan duguna da, komunitatetik komunitatera egindako ariketa bat da, lau da, palestinar komunitatea Euskal Herrian bizi denetik, helburu bezala baitere, komunitate horri begirako nahiteko ez, ondorio batzuk ateratzeko, ariketa kolektibo bat izatea. Eta horregatik baitere, Mohamedek egindako lana, goraipatu behar dugu, eta berak agerraldian aipatzen zuen ez. Ezer aurretik, ezer aurretik, behar dituzte baliabidea, behar dituzte atentzioa, behar dituzte akompainamendua, behar dute sarea, behar dute komunitatea, behar dute instituzioak, baina behar dutena batez ere da lehengo eta behin da bezarka da, esaten zuen ez. Eta uste dut nahiko esanguratxoa bihurtzen dela, ze kontuan hartu behar duguna da, hemen badagoela jende asko, familiaren zati bat hemen dagoena, baina familiaren zati handi bat ondino palestinan dutena, eta etengabe ikusten dute berein herriaren aurkako zuntxiketaren dimentsioa, eta beraz familiak ereildak izango badiraren noeteko ez, etengabeko ezigon egon horregaz bizitera kondenatua daude, hemen badaude izebak edo bestelako familia eredu batakoak ume txikiak zaintzen dituztenak ze berein amak eta berein gurasoak igual daudelako zaintzen beste ume batzuk Gazan bertan. Batez ere programa medikuen bitartez etorri direzenak gaude hitz egiten eta ez nuke honetan asko sakondu nahiko, baina apurtxoet irudi bat egiteko minbizietaz, mutilazioetaz, metraiataz, gerra eta genozidio baten violentzia guzti horrentatik eratortzen diren umeen aurpegiak dituzte pertsona hauek. Eta batez ere hor somatzen dana da, hartatze psikologikoa, karentzia edo gabezi handi bat dagoela normala den moduan, ez. Eta egon badaude horrelako programak eta horrelako asistentziari begirako bitartekoak, baina, klaro, gaude hitz egiten fase ezberdinak, garai ezberdinak, denbora oso tasatutako plantamendu batzuk direla, eta gaudena hitz egiten, pertsona horiek baitere, gure herria harrera herri bat izan beharko baluke, ez dizkiogula behar berezelako bizitza duin bat eta eskubide guztiez oinarrutako garapen bat egiteko aukera guztiak, ez? Eta hor nik uste dut, etengabe plantatu izan dugun bezala, Palestinaren aferaren kiko daukagun jarrerak baitere erakusten dozku, edo erakusten digu guk zen motatako herria garen, ez? Eta hor da nik uste dut gure interpelazioa, gure autointerpelazioa, ez? Gu herri bat zuntzitzen ari dan egoera horren aurrean guk zemotako jarrera hartzen dugun. Eta harrera herriak baitere dimentsio berezi hartzen du zentzurretan. Eta ustote gogoeta sozial hori garatu beharko genukela eta erakutsi ez. Ze ikusten ez bada, ez dara konstiente ez dara existitzen danik, ez? Eta uste dut hori baitere invisibilizazio hori baitere ez dala bapere onuragarria, ez berientzat eta ez guretzako ere. Ziur asko argiago dugulako nola jokatu behar dugun hemendik Palestinara begira eta ezen beste palestinarrak hemen gurean ditugunean. Dena den ikasiz joan beharko gara eta litekena da lehen urratsa, bazuak aipatutako hori izatea, Ibon, argazki osoari erreparorik gabe begiratzea. Ibon Meñika, Gernika Palestina Herri Plataformako kideari, mila esker, naiz erretian egotagatik. Eskerrik asko, zuei. Ongi izan. Bai. Malen, Unai, amaitzeko, eta orain txertan esan duan horretan sakonduz, ez da behidezina da, Euskal Herrian, orokorra dela Palestinarekiko babes hori, eta
ziur asko, denok badakigu, badirela, beti izan dira, gutxi batzuk Euskal Herrian palestinarrak, baina 2023tik kopuru hori ugarituz joan da, nork ez du ikusi azken urtetan Sol Banden kontzertu bat, bueno, gurean daude bizitzen, baina ezakit, sentsazioa dukazue palestinarra zerbait abstraktoa urrun dagoena izatari uzten dionean eta gurean daukagunean ezakit hori kale egiten dugula, kale baino ez dakigula zehazki nola gerturatu, nola babesa eman. Bai, nik uste bigarren kasu hori dela gehiago, ez? Bueno, edo ez dakigula, edo tresna gehiago behar ditugula, edo nolabait artikulatutako erantzun komun bat eman behar zaiela Palestinatik motibo, ez, edo egoera diferente, batzuk egoera medikoagatik, beste batzuk etortzea lortu dutelako, hori eta bakoitzak oso egoera espezifikoa bizi du, izan daiteke bere familiaren zati bat han egotea, edo batzuek agian lortu dute denek etortzea, orduan oso kasu individualizatuak direnez, arreta area handiagoa eskaini bertzaile, eta nik ustet, nik gertutik ez dut hori bizi, baina bai egin beharko litzatekela alegin bat, bai herri mugimenduetatik, baina batez ere instituzioetatik ere, harrera politika sendo bat egon dadin, bai palestinarrentzat eta baita egoera antzeko batean, guregana etortzen diren beste pertsona guztientzat. Unai, akaso hasi beharko ginateke Palestinaren alde, hemen hainbeste hitz ditugun mobilizazio horietan, pankartako batean edo sikiera tartetxo batean baita ere, hemen dagoeneko daukagun Palestinar komunitateri erreferentzia ginez. Bai, eta nik uste Malenek amaieran egin duen azpimarra berezi garrantzitsua da. Nik uste herritarren artean empatia badugula Palestinarekiko, handia, nik uste demostratu dugula, baina gero erakundeen partetik nik uste hor falta dela zerbait, eta badakite alderaketak injustuak izaten direla, baina nik uste Ukrainiarrekin erakunde publikoek izan zuten, elkartasuna, orain pixka bat horren falta nabari da Palestinarren kasuan, ezta? Eta, biak dira Europar Batasunetik kanpoko herrialdeak, eta nik uste biekin antzeko elkartasuna izan barko genukela baliabide publikoen erabileran. Gainera, hitz egiten ari gara, Gernika Palestinak egindako azterlana, ez da 5.000 palestinarren ingurukoa, baizik eta 78 persona, hoien egoera helarazi digute, eta beraz, kopuruak ez direnez hain handiak, nik uste, laguntza publikoak, Ukrainiarrei emandakoen parekoak izan beharko liratekela. Tamalez, Unai, esango nuke, palestinarrekiko, palestinar eta beste jatorri batzuetako pertsonak, Ukrainarrei emandako babesaren indizeetara gerturatu ordez, si akaso garaian, Ukrainarrei aitortu zitzaien babes maila zabal hori, murrizten joan dela, fokuak Ukrainatik alden duala. Baina 9:48 minutu ditugunan, bengogatik garaiz eta ongi bukatzen dugu. Oso interesgarria gaurko analisi maila, baina hoxe, 2 aste gehiago itxaron beharko ditugu zuekin egoteko. Gaur analisi mailan Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño. Asteburu on bioi. Berdin. Aio. Asteburu on. Aio. Geure aldetik minutu eskas barru bueltan izango gara. The crown moves before you too, and the truth arrives late every time. Nothing's certain, nothing's kind, but I'm still looking, still trying to find. Light broke into me, so I could grow like a flower. Now I'm the only one glowing, letting life happen just as it comes, as it comes.
Goizeko 10 berriz ere naiz irratian eta azken ordukoekin gatoz, Euskara blindatzeko EAJaren enplegu publikoaren legea erreformatzeko proposamena ekainaren 25 osoko bilkurara helduko baita EH Bildu abstenitu egin baita akordio batera iristeko negoziazioak jarraitzea ahalbidetzeko. Itxaso Leon, egunon, zer gehiago dakigu? Egunon, egunon entzulei ere, esan dezakegu ostiral honetako lehen orduan erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordea presaka bildu dela EH Bilduren eta EAJaren lege proposamenak eztabaidatu eta bozkatzeko Euskal Enplegu Publikoaren legea erreformatzeko eta lan eskaintza publikoetan euskara blindatzeko. Jeltzalen proposamena bere zuzenketekin onartu da eta EAJak eta gainerako taldeek EH Bilduren ekimenaren aurka bozkatu dute. Lantaldearen bileran egin zuen bezala, EH Bilduk ahalbidetu du ostiral honetan EAJak enplegu publikoaren legea erreformatzeko egindako proposamenak bizirik jarraitzea ekainaren 25erako aurreikusia zegoen osoko bilkurara arte. Horretarako abstenitu eginda, baina Josu Aztiria legebiltzarkideak ohartarazi du gaurko abstentzioa gaurko bozketara mugatzen dela. Azaldu duenez, akordiorako atea irekita mantentzeko abstentzioa da eta beraz hitz egiten eta negoziatzen jarraitzeko baldintzak ahalbidetzekoa. Aztiriak berretsi du bere taldearen eta EAJaren arteko elkarguneak daudela eta honakoa adierazi du esate baterako ados daude azken helburua administrazio erabat elebiduna izatea dela, hizkuntza eskubideak oinarrizko eskubideak direla esatean, administrazioek erabakitzeko gaitasuna izan behar dutela esatean, administrazioak euskara bizi berritzeko duen garrantzian eta aurkako erasoaldiaren aurrean aurrera egin behar dela eta ez atzera. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoan sakonean sartu aurretik, aipatuko dugu gaurkoan Bilbok trafiko murrizketa ugari izango dituela. Ostiral arratsalde honetan bereziki EHUren graduazio jaialdia eta Iberdrolaren 125. urteurreneko ospakizunak aldi berean egingo direlako. Bi ekitaldiak hiriaren erdiguneko eremu berean antolatu dituzte, alegia San Mames inguruan eta Doña Casilda parkean, eta horrek zirkulazioan naiz garraio publikoan eragina izango du. Iberdrolaren 125. urteurrena ospatzeko antolatutako Iberdrola Music Fest jaialdia, zehazki arratsaldeko 4:00 hasiko da Doña Casilda parkeko pergolan, EHUren graduazio jaialdia berriz 6:30 hasiko da ofizialki San Mamesen, naizta parte hartzailek 4:00 aurrera argazkiak ateratzeko guneak erabili ahal izango dituzten. Bi ekitaldi hoien ondorioz eraginpeko eremuetako garaje eta aparkalekuetarako sarbidea moztuta egongo da eta halaber Bilbobuseko hainbat lineak ohiko ibilbideak aldatu beharko dituzte. Murrizketarik handienak iluntzeko 8:00 aurrera ezarriko dituzte, une horretatik aurrera itxita egongo dira besteak beste Abando Ibarra etorbidea, Unibertsitateen etorbidea, Deustuko eta Lasalbeko zubiak, Euskadi plaza, Lehendakari Leizaola kalea eta Pedro Arrupe oinezkoentzako pasabidea. Agintariek gomendatu dute garraio publikoa erabiltzea eta eremu horretara joateko aldez aurretik pentsatzea zer ibilbide egingo den. Hori gaurko ohartarazpena trafikoari dagokionez, uneotan lasai dugu Euskal Errepide sarea, hortaz ostiral honetako eguraldiaren informazioa ezagutzeko garaia iritsi zaigu Iker Ibarluzearekin. Aspaldiko parte, seguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko zaigu ostiral honetan. Goiz partean, barnealdeko bailaretan behelainoa agertuko da, baina behin behelaino hori jasostean zeruan urdina nagusituko da, naiz eta oraindik goizeko lehen orduan iparitsuriko mendikontretan hodei baxu batzuk agertuko diren, arratsalde partean antzeko joera errepikatuko da, tarteka goi hodei finen bat edo beste agertuko da bat zeruan, baina hauek ez diote trabarik egingo eguzkiari eta giro eguzkitsuak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da, egunaren bigarren zatean bolada zakar batzuk utziz lurraldearen hego isurialdean, baina bereziki Nafarroa erdi eta hegoan, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 7 eta 15 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz gora egingo dute eta jada barnealdean bero egingo du, ipar partean neurri politeko temperaturak izango dira, 20 eta 26 gradu bitartean errendituz, ego isurialdean aldiz, 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira maximoak, gaurkoan temperatura maximoetan freskonak, kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Marrak eta 4 minutu Itxasoleon, mila esker. Eskerrik asko asteburuan. Berdin, eta agur esan baino lehen entzuleok, badakizue, jarraian, bigarren kafea datorkigula, zer dakarten gaur? Berai galetuko diogu, Inigo Goiuri egunon. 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 Zer moduz? Ondo hementxe prest, ostiralak badu giro eguzkitsua, gozoa, guk gonbidatu zinez interesgarriak, pellilekuna Naparroan barrena Iruñera iristeko eta gurekin konexioak egiteko prest, egia esan, ni entzule banintz hemen geratuko nintzatek kafe hartzen. Dana alde.
Dan alde daukagu, baita izea ere, oraintxe itsasora ateratzeko moduan genuke izea. Ez dakit, segunetan oraka goazen noski. Baina bai, Josune Belez Mendizabal gurekin izango dugu, bere be alde interesgarri horietako bat onduko digu. Jon Olivares, aktorea ere gurekin izango dugu, kafe hutsa hartzeko. Zinematiko holtzetara eta holtzetatik zinemara. Aiora Mujika ere badator Goiuri, dopamin sites kontzeptuari buruz hitz egitera. Bai, omen dira orain modan jarri diren webgune batzuk Hegokorean, dopamina pikoak sortzeko, baina diruri gastatu gabe eta ikusiko dugu ea ohitura osasuntsu baten edo guztiz salagarria. Pixka denetari dauka, gauza moderno horietako egoi, baina tira, kontatu behar diegu gure entzulei zertan dabilen mundua. Arte eszenikoen agenda ere prestatu doian Maritorenak enbek, eta gainera, Pegilekuonarekin Euskal Zaleon martxaren berri izango dugu, auritzen gaua pasa hor ostean, badoaz, poliki-poliki, Iruñera hurbiltzen, eta tira, bertan bizitakoak eta kontatuko dizkigu azken minutuetan. Beti bezala, denetarik bigarren kafean, ez izueten bora gehiagorik etzen. Eskerrik asko begoi. Ongizan, eta entzuleok agur esan baino lehen gogora ekartzea, basuaren matematika proba polemiko egingo dutela gaurko honetan milaka ikaslek Ipar Euskal Herrian. Eta tira, besterik gabe agur esan baino lehen, beraiei indarra bidaltzea, jakin badakigu ziur asko azterketa horiek euskaraz erantzunak izan arren, edo izan dere hobeto esan da zuzenduak izango direla, baina helburua oraindik lortzeke dago segi borrokan. Aio eta oso ongi izan. Naiz irratia.